Arratsaldeon jaun andreok, hementxe gaituzu beste astebete azpimarrak egiteko prest, bada gai bat baino gehiago gure azpimarra merezi duena. Lehenik eta behin eguraldiari begiratuko diogu, asteburua izan dugun eta begira Iruñeko irudiak zuritu du Iruñean elurrak eta Iruñean bezala Euskal Herriaren barnekaldean, mendikaldean, Pirineo aldean inguruak zurituta ikusi ditugu elurra bota duelako. Badirudi okerrena etortzeko dagoela eta oraingo honetan etorriko dena Siberiatik datorrena dela eta sekulako hotza pasako dugula. Edozein kasutan aipatu behar da okerrena urak eragin duela. Sekulako euriteak jasan ditugu eta leku guztietan berdin ez, baina ibaiak euren arroatatik atera dira hainbat lekutan eta oro har hartuta esan genezake enkarterriak izan direla gehien kaltetu diran guneetako bat. Berehala aztertuko dugu hango berri, aipatu behar dugu bestealde Deba ibaian gaur pertsona baten gorpua aurkitu dutela eta egoera benetan arreta merezi duena dela. Hauetxek enkarterrietatik jaso ditugun irudiak dira, oraintxe hasi dira dagoeneko arretarako bulegoan lehenengo eskabideak eta hartatzen, eta hain zuzen ere gai honi buruz hitz egiteko gurekin da Zallako alkatea. Zallako alkatea, Javier Portillo, Asier Oriozolarekin gertatu zaiena pasaduten nau kontatzeko eta hemenik aurrera ze plan dituzten guri kontatzeko. Azpimarra, Asier eta Javier, aurrera nahi duzuenean. Alkate Jauna, arratsaldeon eta eskerrik asko azpimarrara etortzeagatik. Arrastion. Azken ordua jakite aldera, zein da oraintxe bertan Zalla zuen herriaren egoera? Ba, gaur egungo nere herrian garbiketa lanak egiten ari dira. Alde batetik udaleko langileak, baina beste alde batetik herritar guztiek lan egiten ari dira garbitzeko euren lokala, garajeak, lokal komertzialak, etxe bizitza batzuk. Eta nolabait udalak bideratzen ditu laguntzak eta alduen neurrian laguntzen du garbiketa lan hauetan, baita aseguruak kudeatzeko. Udalak berak kudeatu behar ditu eta tramitatu behar ditu euren aseguru etxeekin pairatutako kalte materialak, baina baita informazioa emoten diegu herritarrei eta laguntza euren aseguruak kudeatzeko. Beste alde batetik, nolabait udala edo instituzio gertuena, horretaz aparte lokalak erabiltzen ari gara jendearen ondarea gordetzeko, altzairua gordetzeko, garbiketak egiten diren bitartean, eta baita etxe bizitzak eskaintzen ditugu, ze pertsona batzuk etxe bizitza berri bat behar dute garbiketa horiek egiten diren bitartean. Beste alde batetik, beste administrazioekin ere koordinatzen ari gara, bai Eusko Jaurlaritzarekin, bai Diputazioarekin, diru laguntzak eta mota ezberdinetako laguntzak bideratzeko herritarrei egoera honetatik ateratzeko eta aldugune neurrian denon artean laguntzeko. Zu ezarete herritarrentzat hurbilenekoen erakundea, ala ere zuk aipatu dituzu beste erakunde batzuk, oraintxe bertan gainera oso okerrezanago Bizkaiko Aldundiarekin bilera duzu. Zehatz zer lortu dezake Zallako herritarrak beste erakunde hauetatik? Zer da espero duzuena eta zer da eskatzen duzuena eta zer dagokiena, hain justu ere, kalteak izan dituztenei? Ni hemen hau erantzuteko bi gauza aipatuko nuke. Lehenengo gauza da oldoen ondorioak arintzeko, garbiketak egiteko, jendearen etxe bizitza, behin-behineko etxe bizitzak, eta gauza hauetako dirua behar da, laguntza hainbat modutan behar da, gauzak bere honetara bueltatzeko, bai udal arloko eraikuntza, udal eraikuntzetan, eta baita eleku partikularretan, oda garajetan eta hori, baina beste alde batetik oso garrantzitsua da, eta da jendeak egiten duen galdera da, zer egingo da hau berriro, gerta ez dadin. Horretarako, argi dago obra batzuk egin behar direla, eta badago proiektu bat, udala eta Eusko Jaurlaritzaren artean, ur agentziaren artean, eginda dago, prest dago da, torren astean amaitutzat emongo dugu proiektu hori, bi zubi berriak eraikitzeko zaian, demostratu eginda, bi zubi horiek eraikitzen, lortuko dugula arriskua asko gutxitzea. Zubi horiek zaizango dute altura undixeagoa eta ura aixeago pasako. Hori da. Eta bi zubi horiek aparte korta bat egingo da, nolabait alibiadero bat, ibaia beste bide batetik ere joateko, eta horrekin demostratu egiten da lortzen dela 2300 biztanle inundazio ere mutik ateratzea. Hori lorpen handia bat.
hori gauzatzeko faltatzen zaigun gauza da Eusko Jaurlaritzak badirua ipintzea obra horiek benetan gauzatzeko eta hasteko, eta data bat, gau, jendea jakin nahi du noiz hasiko dan, noiz hasiko diren obra horiek olako gauza bat berriro gertatu ez dadin. Beste alde batetik, zaian baditugu auzo ezberdinak, eta Aranguren auzoa badauka biztanle asko, 2000 eta baino gehiago biztanle dauka, eta izan da lekurik kaltetuena. Claro, Arangurengo biztanleak galdetzen dute noiz egongo dan soluzio bat eurentzat, ze momentuz planifikatuta dagoen proiektua, soluzionatu egiten du arazoa zaiako erdigunean, baina Arangurenen obra horiek ez dira egingo. Hori da, beste gauza bat eskatu behar duguna, nik alkate bezala eskatu behar duena, jendeak eskatzen duena, eta da soluzio bat Aranguren auzorako. Eta uholde hauek, alkate jaura, begibistan jarri dute, oso biztako utzi dute, behar duela Arangurenek ere obra sorta bat, alakori gerta ez da bien. Hori da, hortik atera zan... Zer falta den, dirua behar bada? Noski, bueno, dirua. Lehenengo eta behin borondatea eta koordinazioa instituzioen artean, nik bai ulertzen dudala Eusko Jaurlaritzak nolabait ipintzea dirua obra batzuk egiteko, ba, nolabait eragina, ba, biztanle gehiago dagoen lekuan ipintzeko, baina Arangurenek asteburu honetan demostratu egida behar dala, hortik ateratzen da Ibai lehenengo eta behin, eta horiek izan dira kaltetuenak. Horregatik, nik entzat bai eskatuko dudala, ba, nire Arangurengo auzokide entzat, ba, obraren horizonte bat, behintzat noiz egingo diran, noiz egingo dan, zer egingo dan, berriro, hau gerta ez dadin. Eta hirugarren gauza bat nik bai uste dut egin daitekela, eta da, honako hau, zaian bizi gara Ibaiaren ondoan, nolabait jaio eginda herria Ibaiaren ondoan, eta baldintzatzen du gauza asko. Horretan ere jendea egiten du galdera bat, 2007 urtean aurkeztu zen proiektu bat, ospital bat zaian egiteko. Proiektu horretan aurkeztu zen baita Gernikarako, baita Urdulizerako, bi horiek eginda dauz, edo iaia amaituta, zaiako hau indik ez da hasi. Eta 2007 urtetik ona urteak pasa dira. 2011 urtean esan ziguten ezin zala egin partzela hori inundablea zalako. Bueno, ba, asteburu hontan partzela hori ez da inundatu. Herri osoa inundatu egin da, partzela hori ez. Horregatik jendeak ere eskatzen du Osakidetzari, ba, ospital hori egiteko, ze teorian ez dakit inundable izango den ala ez, baina praktikan ez da inundatu, badago proiektu bat ordainduta diru publikoarekin, eta badago gainera hasieran aipatu dudan moduan beste proiektu bat zubiak egiteko, eta hoien bitartez partzela hori ez da teorikoan ere ez da inundable izango. Beraz, hori ere galdetzen du herriak, zergatik ez egin ospitala hori ez baldin bada inundatu. Hemen beraz, Javier Portilloren aldarrikapenak entzun nahi dituenarentzat. Bukatzeko eta labur bada ere, Javier Portillo, alakoetan kaltedunak asko dira, sufritu duen jende asko da, baina aldi berean solidaritatea ere zabaldu da, eta hori unkigarria da ezta. Pentsatzen dut alkatearentzat hala izango dela. Oso unkigarria, eta benetan, ba, olako egoratan jendeak ateratzen du barrutik daukana, eta 100 pertsona tiradia asteburu hontan kaletara laguntzera, eta horregatik hori da nolabait alde ona, oso unkigarria izan da asteburua eta jendearen joera, eta ni oso harro nago Zaiako biztanle izateagatik, eta gaur egun gainera alkate izateagatik, oso harro nago nire herriko jendeak egin duela. Eskerrik asko Azpimarran izateagatik, eta ea lehen bailen zuen herria bere onera ekartzen duzuen. Zorteon, horren arte. Mila esker. Eta eguraldiak eragindako kalten eta ondorioen inguruan jarraituko dugu hizketan Azpimarran, Maialen, nahi duzunen? Bai, detailatxo bat bakarrik aipatu nahi genuen, tximistak ere izan direla egun hauetan, batzuk oso era bortitzean ikusi ditugunak eta oso espektakulo ederrak utzi dizkigutenak, baina era berean bakalteak ere sortu dituztenak, eta didez, Xorrotxin irratian repetidorea apurtu diete, eta hango lankideak badabiltza oraindik ere hori konpondu nahian, esan digute egun batetik bestera konponduta egongo delakoan daudela, bestela izango dugu haiekin hitz egiteko aukera, zehaz nolako laguntzak eta behar dituzten argitzeko. Iparraldera goaz orain, Frank Dolos horrek hain zuzen ere Strauss-Kahn nazioarteko diru funtsaren zuzendari izandakoaren aurkako epaiketaren berri eman behar baitugu, besterik ez omen da gaur han izpide, eta Frank, arratsaldeon.
Arratsaldeon epaiketa duela bi ordu hasi da Lileko auzitegian eta berehala defentsak galdetu du publikorik gabe egitea, izan ere akusatuen aulkian 14 lagun daude, horietatik bat biziki ezaguna, Dominik Strauss-Kahn, Frantziako Alderdi Sozialistaren kide ezaguna eta nazioarteko diru funtsaren zuzendari ohia. 2011an DSK-ak uste zuen justiziarekin zituen tirabirak bukatu zirela, azkenean xuriturik atera zen Sofitel aferatik, baina berriz ere akusazioak, aldi honetan proxenetismoa, izan ere leporatzen diote gaualdi libertinoetan parte hartzea, Lilen, Parisen eta Washingtonen zenbait gauetan 8 emakume zituela inguruan frogatu dute, baina DSK-ak dio ezakiela prostitutak zirenik. Bere defentsak azpimarratzen du jazarpen mediatikoa jasaiten duela berriz ere isun aski handia eman diezaiokete, 1,5 milioi euroko hain zuzen eta 10 urteko presondegi zigorra ere bai. 2012an DSK-ak Dominik Strauss-Kahnek izan behar zuen Alderdi Sozialistaren hautagaia hauteskunde presidenzialetan, azkenean François Hollande izan zen eta hauteskundeak irabazi zituen, baina 2 urte eta erdi geroago gauzak nola diren Frantziako herritarren gehienek diote nahiago luketela agintean ikusi DSK François Hollande baino. Azpimarra, bestelako kontuak ere balitugu, gatozen kazetarien mahaira, Arantxa Urreta Bezkaia, Arratsaldeon, ongi etorri beste behin ere. Eta berdin Unai Villalba, Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon. Lehenengo aldiz aurten oso gerezpanago. Ez. Aukera bat zen. Hori da, izin dugu lehenengo aldiz edo zortzigarren aldiz. Bigarren aizen da. Arantxa Urreta Bezkaia, Strauss-Kahnen epaiketaren hasera kontatu digu Frank Dolosorrek, bueno, ari hortatik tiraka Irun aldera ere egin behar dugu, bertan bi persona atxilotu dituzelako, eraso sexualak egotzita, ez da? Bai, eta gainera eraso guztiak urtarrilan. Ertzaintzak atxilotu du gazte bat 21 urtekoa ostiral gauean, eta larunbat goizean beste gizon bat, oain ikusteko dago, bakoitzak ze desente eraso izan dira urte hasiera honetan. Sei bat edo, ez da? Sei bat edo izan dira Irunen. Bai, bai. Ez dira eraso larriak, bortxaketarik eta ez da izan, eta larun batean egon txan konzentrazio bat Irunen, eraso emakumeen kontrako biolentziaren kontra saltzen jende gutxi pankarta baten atzean. Oraindik ere ez dakit noraino, ze hori ez da gertatu zaion emakumearen kontua, hori da guztion kontua, eta ez emakumeona bakarrik. Eta pauso bat eman da, ez da gelditzen oain hori iskutuan edo alde pribatuan, publikoa da, baina oraindik ere asko egin behar da gizarteak benetan gaitzetzi dezan olako jokaera bat. Oraindik jende gutxi zegoen pankarta horren atzean. Bai, oraindik nik ezakite sarri bai, asko asaldatzen garen gizarte gizara era honetako gozatzen. Claro, zer gertatzen den batzutan. Erremedioa ez da esaten da, hau gertatzen da, hau gerta ez dadin, irten bide bat, askotan azaltzen dana jende askoren ahotan, da emakumeei beldurra sartu. Ez zaite atxetik mugitu, ez ibili gauez, baina eraso hauek ez dira gertatu ordu txikitan, gertatu dira, erasotzaileetako bat zan da, edo zan, jatetxe bateko banatzaile, janaria banatzen zuen motorrean, eta motorrarekin hurbiltzen zen emakumeen gana, eta hori ez da gertatzen goizeko lauetan, gertatzen da atzaldeko 8 edo atzaldeko 9. Izarteak benetan arazo bat du emakumeen kontrako indarkeriarekin, eta doktrina argi dago, zuk 21 urteko mutil honi galdetzen diozu, zuk uste duzu emakumeak zure zerbitzura daudela, edo emakumeak zu baino gutxeago digela, eta esango dizu ezetz, berak, entzun du, eskubide berdintasuna eta hori guztia, doktrina ez da kontua, kontua da gero ekintzetara. Eta gizarteak hor gogor egin behar du. Ezin da, bildurra sartu emakumeen gan, bestela, ezin dugu beti amore eman. Joera dena den ematen du ez dela, ez da ere, hau bera jotzen, azken aldean asko atera dira, gazteek zeitzura duten kontrolaren, edo euren bikoten kontrolaren kontura, no? Orduan, ez
du ematen gizarteak gehiago egin behar duela diozu, baina gainera ez du ematen eskuntza arloan edo gaztekin. Atzera pauso hote dagoen, ez da? Ez ez nik uste atzera pauso adenik, baina gazteak doktrina badakite, baina gero beste zerbait ikusten dute gizartean. Eta iten dute kaso ikusten dutenari, etxean, kalean ikusten dutenari, ez eskolan emandako doktrinari. Beraz, eskolan jasotako dinazuk uste duzu zuzena dela, baina gero ikusten duten daren arabera, pentsatzen dute, egiz, mutilek adibidez, kontrol eukidez apetela nesken gan, edo bere ikotearen gan, eta bat. Beraz, eta ginkortasunik ez duela dotrina horrek, ez da? Ba, nik uste dut... Itzetatik ekintzetara ez. Itzetatik ekintzetara ez. Eta ez, atzera pauso ez dut esango, nik ez dut uste. Ez dut uste, guen dala berrogei urte gauzau hobeto moldatzen zanik. Erasoak beti egon dira, eta etxe barruko biolentzia beti egon da. Kontua da, doktrina ez datorrela ekintzetara, eta beraiek gazteak ikasten dute ikusten dutenakin, entzuten dutenakin baino gehiago. Unai Bilalbak gaztetxeen kontuak, desobedientziako tokiak erna ditu, izan ere Katakarak Iruñako Euskal Jaiaren arira batetik, eta bestetik joan den astean Kukutzaren gertakarien ondorengo epaiketa izan zelako. Bai, ematen du egunotan berri pilo bat pilatu direla horren arira. Bada aurreko astean izan zen hemen Bilbon 23 pertsonen aurkako epaiketa, eta eskatzen zaie, bueno, etxean atxiloketa eta isunak, eta bueno, horrekin pasaziran denbora bat, eta igual gogoratu behar dugu garai horretan esan zela Kukutza bere ala erabili behar zeren solairu bat zela, eta ez dakiz zer, eta gero jakin izan dugu zenbat denbora egon den orain dikan ere hor utxik, eta bestetik ere epaiketa honetan berriro garbi geratu dira garai hartako alkatea zena orain dik Iñaki Azkunak, eta garai horretan barne helburua zena Rodolfo Aresek defendatu izan zuten ertzaintzaren papera egun horretan, baina gero bai auzokideek, beste elkarteek, bai gazteek, beraiek salatu izan zuten, eta ostera ere ikusi izan dugu nola Arartekoak esan zuen neurrez kanpokoa izan zela egun horietan, bai polizia municipalak eta bai ertzaintzak burutelako akzioak. Orduan hori batetik Kukutzari dagokionez, eta bestetik ikusten dugu errepikatzen dela nola baita moldea, berriro udaletxetik edo boteretik horrelako proiektuen aurka egiten dela. Iruñako kasuan Euskal Jai bota zuten ja aspaldian, baina iaz izan zen 20. urte hurrena, eta 20. urte hurren horren alde batzuk, pinta batzuk egiten zeudela, berriro horien aurkako salaketa egin, eta egunotan epaiketak, berriro isunak, berriro horrelako gauzak, no? Eta orduan aste honetan, bai, gaur hasita, eta ostirare arte, dolarun marte arte, Iruñako Katakraken, egongo da, desobedientzia eta kupuzio astea hori gogoan hartzeko eta kalean jartzeko. Eta hor geratzen da, esan da. Bestalde, Gasteizko Udalak FCC enpresa, garbik eta zerbitzu enpresarekin 8 urterako berritu egin du kontratua, eta horrek hautsa harrotu du. Bai, berez, ematen du dana legez ondo eginda dagoela, esan edo FCC enpresarekin berriro 8 urtetarako kontratua egingo da, eta FCC jaso du puntuazio tekniko altuena, eta aldi berean FCC egin du eskaintza ekonomiko merkena, beraz, kontratua egiterako, hor ez dago prinzipio zarazurik, baina ikamika sortu da beste gai askorekin. Adibidez, azken aldian, askotan hiritargoak salatu du Gasteizen, FCC ez zegoela bere lana ondo betetzen eri, Iruñea iria aztikin zegoela, eta zerbitzu batzuk ez zira betetzen. Orduan nola da posible berriro puntuazio tekniko berena jasotzea, gero jakinda ez duela hori betetzen. Bestetik, puntuazio tekniko hori ikuskatzeko, beste udaltaldei 24 ordu baino ez hitzaizkien ematen, eta dira 500 bat horritako txostena. Orduan, zergatik horren besterako presa ikuskatze hori egiteko. Eta, ostera egun gutxi batzuk gehiago ere eman izan dituzte. Baina aldi beren jakin izan da, teknikaria dagoenaren emaztea ere omen dagoela FCC-erako lan egiten beste enpresa batekin. Orduan ikusten dugu, badaudela hainbat gauza garbi ez daudenak.
Baina hori nire ustez hala ere ez da okerrena, haizik eta gaude beste sakoneko bi igual egoera. Eta bat, nola da posible, orain eta hemendik gutxira hauteskundeak egonda, bada udaletxeak ematea udaletxearen den kontraturik nagusiena. Dira urtean 22,8 milioi euro, da 8 urtetarako 208 milioi euro, eta hemendik eta lau hilabetetara gertatuko den hauteskundetan inkeste guztiek esaten dute PP ez dela egongo ziurrenik udaletxean. Orduan, nik ulertzen dut udaletxeek martxa jarraitu behar dutela, ez dutela geldirik egon, baina pentsatzen dut beste gauza batzuk ere egin aldituztela, eta ez justu kontratu nagusiena horrela banatu justu joan baino lehen. No? Eta hori ere esan nahi nuen ez delako bakarrikan Gasteizen gertatzen den kontua, egon behar dugu adi udaletxe guztietan eta foru aldundi guztietan, ea hauteskundeak datozelako, eta ea zer egin nahi duten justu hauteskundeak, baino aurreko kontratu horiekin. Aurreko hilabete hauetan eta aurreko egun hauetan. Arantxa, egon zinen Donostian bertso egunean, bai? Eta gauza batzuk gustatu zitzaizkizun, eta beste batzuk. Beste batzuk ez. Oro har gustatu zitzaidan, saio polita izan zen, luze txogia, bi ordu terdita geixio, eta bukaeran bertsolariak jabetu ziren ere. Bai. Eta ziri batzuk sartu zituzten. Telebistaz ikusi nu, baina luze egi juntzalako. Baina ardatza jolasa zen, eta ondo jarraitu zioten bertsolariek jolasari, jolasean jardun zuten, orduan saioa. Etzun izan batzutan pixu ideologiko ondila izaten dute bertso saio batzuk, baina atzokoa ez atzokoa harina eta jostalaria zen. Bitxia da, aipatu zen indar politiko bakarra Podemos izan zela, eta aipatu zen bizpairu aldiz, batzutan ala behartuta gai jartzailea, ala behartuta eta beste batzutan, ba, beraien kabuz. Eontzian oso saio politak, eta batez ere fregatu da, nire etxat iruditzen zei, bueno, hor ikusten da eta plazatan ere ikusten da. Baina bertsolaritzak urte hauetan eukiduen arrakasta ez dagola galtzeko zorian. Atzetik datozenak gazteak kalitate handiko bertsolariak dirala ere bai. Eta 1600 lagun larun batian egiten zuen eguraldiarekin. Beste akatz bat, gai jartzaileak, ez danak, baina enfin, gai jartzaileek izan zituzten, ez zuten asmatu gaia azaltzerakoan. Eta ez da, nola jolasa zen, ba, pixkatola humoretik edo jotzen zuten, baina ez da entzuleok ez genula ulertzen bertsolariek zer egin bertzuten, bertsolariek ez zuten ulertzen ze eskatzen zitzaien, da hor, sortu zen behin baino gehiagotan, baina oso saio politak egon zian. Oso politak. Josu Goikoetxea etorriko da egun hauetako batean gurera eta galetuko diogu ea berak nola baloratu zuen eta bere gai jartzaile lana nola izan zen. Arantxa Horreta Bizkaia eskerrik asko eta Unai Bilalba eskerrak zuri ere. Beste kazetari bat ekarri behar dugu orain gure maira, Iruñeko gure egoitzan zai dagoena, hain zuzen ere gaur hasi baita lanean Xaloa Telebista eta Xaloako Xabi Sobrino dago Iruñeko gure egoitzan. Arratsaldeon ta ongi etorri. Arratsaldeon, zer moduz? Zu Xaloa Telebistako aurkezlea zara, eta gaur hasi dituzue albistegiak. Bai, gaur horrela da, lehendabiziko eguna. Eta oso pozik ez, hemen Irun herrian euskarazko kanal bakarra. Bai, eta gainera, bueno, ba, egia esan irudia proposak, albistea proposak, eguraldiaren ingurukoak, eta telebistari lehenengo urratsak albistegietan emateko, ba, albiste zuri eta ederrazkoak izango zenituzten gaurkoa abian jartzeko, ez da? Hala da, bai, oso pozik. Eta ilusio askorekin, haber, euskera laguntzen dugun eta Nafarroan behar den bultzada hori ematen, ez? Xabi, gaur albistegiekin hasi dezue zuen jarduna, albistegi hori okerrez baldin banago errepikatu egingo da gauetan, ez da? Momentu. Bai, hala da, gaur tamalez arazo teknikoak izan ditugu, lehendabiziko eguna izanik, eta ba, barkamenak, ez? Baina, bueno, martxan jarri arte poliki-poliki biliko gara eta zintzo lanean.
Oso ongi, gaur albistegiak datorren astean, arazo tekniko hiek gainditzeaz batera, zuen asmoa litzateke magazin bat ere aireratzea, ez da? Hala da, bai. Eta hori nolako asmoa da, goizez, arratsaldez, ze eduki izango lituzken magazina litzateke? Goizez izango litzake, bai. Oraindik ez daukagu ordutegia finkoa, baino goizez izango litzake, eta gai xumeak, hurbilgo gaiak, eta poliki-poliki hortan gabiltza. Eta hemendik pare bat astera, Euskal Telebistarekin egin duzuen akordioa dela bide, Iruñeko aurrek aspaldiko urte hauetan ikusi ez dituzten marrazki bizidunak euskaraz ikusteko aukera ere izango da. Hala da, bai, bai, hala da. Eta oso pozgarria, ez, gu txikiak ginela zorte hori izan genuen, eta gaur egun tamalez ez da posible, eta ea Xaloa Telebistaren bidez eta zuen laguntzakin, ba, posible den, ez? Esker mila. Eskerrak zuei Iruñerrian euskara zabaltzeagatik, gogoratu dezagun Xaloa Telebistak lizentzia lortu zuela, eta gero 53.000 euro edo pasatxo lortu dituzuela, jendeak eskainiak, jendeak emanak, behar ziren baliabideak erosi alizateko, eta telebista Iruñerrian aireratu izateko, ez da? Bai, diru hori batez ere antena jartzeko izan da, bai. Eta eskerrak eman egin izkioke jendeai oso ongi portatu delako, eta orain ba, gure lanakin ea, ba, konfiantza hori bueltatzen dugun, ez? Dudarik ez dela behar du Euskara Nafarroak eta Nafarroa Euskara eta Xaloa Telebistak bultzada emango dio zalantzarik ez daukagula proiektu horri, eta gainera, ba, ea, edatzen den proiektu baden Xabi Prieto, zorionak hasi zaretelako, eta zorteriko berena, eta izango gara harremanetan. Esker mila zuei. Eskerrik asko eta arratsaldeon. Hoiek Xaloa Telebistaren lehen urratsak, jarraituko ditugu urrats horiek, eta orain beste urrats batzuk, tarteka erdi kolpeka ere ikusten ditugunak, rugbia izango baita gaur rizpide nagusi, Azpimarrako kirol mailan, baina beste kontu batzuk ere bai. Halaxe da, gaurkoan rugbia dugu hizketa gai nagusi, batetikan Hego Euskal Herrian lau talde daudelako, 12tik Goi mailan elitean, eta zer esanik ez iparraldean hor daude Abego Baione, eta orain pixka bat makaldua dabilen Miarritz ere bai, baina hori guztiak aitzaki hartuta eta kontuan edukita datorren ostiralean sei nazioen txapelketa hasiko dela gaur rugbia hemen Azpimarran. Eta horretarako gurekin ditugu Jon Azkargorta eta Aratz Gallastegi. Arratsaldeon bai, ongi etorri. Rugbiaz zerbait badakizuenak, ez da? Pixka bat, ez da? Golpe batzuk hartua ez zarete. Bat baino, bai, bai. Topiko pixka bada, ez da? Rugbian kolpeak hartzen direla, eta bar, ez da kolpea bakarrikan. Abiadura handia, teknika ere, bai? Bueno, kolpetxoak izango dugu, ugari, baina ez dira hain larriak izaten, normalean, bueno, gustokoa ere, burruka pixka egiten duzunean bezala, jolasean. Zalitu gutxi izaten da orduan. Ba, eta gorputza be hortarako prestatu. Sendotuta dukazu, ez da? Gorputza baino burua gehiago. Hortarako prestatuta, orduen. Behar ere bai pixka bat. Utzeko dira zu ez ditxu aurkezten, ez ditxu edo aien, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Zuk asteburuko emankizun batzuk aipatuko dizkiguzu, baina badira kiroletik aparteko emankizunak ere orain Azpimarran ikusiko dugunez. Pitxu, zemuz! Ondo! Ai, no matzai zerra! Otza pasalde, baina nerviozari honai. Otza pasalde zu? Justo na, mora indan abankak eta dana azken morauta, otza. Zenbat eta keiago gorrotatu, orduan eta keiago maitatzen hau. Horai. Ez da kirola, baina eman kizuna bai, ez ditu. Ez genekien hori, ba genekien kirolaz asko dakizulo, baina gainera antzerki zalea zara eta aktorea. Bueno,
amateurra izan nahi duna, osasi aktorea, baina bai, hombre, hau enzerrona desekin izan da, ez? Bai, pentsatzen zenekin dako eda, baina bai. Hala ere, esaten dute hor zuzenean eta jenda aurrean estuasuna pasatzen dela eta horrek beroa ematen dela, baina zuk hotza egunduka pasatzen nuen esan duzunez. Bai, ez da gero, urre, azte buruen eukiditut sekulako kirolzaio imanun bezalako augetak, osea, kiroletik pixkatero bai, badu, eh? Bueno. Baina bai, urduritasunan, barrutik, hola, izterdi moduko hori eta eskuek eta hankakotzak, bai, endosatu genuen, baina, bueno, hori txizan zan. Gatozen ez ditu kirolera, Bart Super Bowl dalako NFL txarpeketako finala jokatu da, ikusi duzu, ikusteko modurik izan duzu? Ez, eta kuriosu da, ze saiatu naiz, nirudin batzuk, edo kronikaren batzuk, edo irakurtzen, edo ikusteko, eta nik nauken errezelo hori betetzen nahi da, ez? Usted, bueno, pentsatzet, estatu batutan, pentsatzet, seguru kirolai ere garrantzi emango diotela, baina estatu batutatik kanpora guri iristeta eguna espektakulua dela dana. Jakin dut, zenbat aktorek, oi zenbat musikarik hartu duten parte, espektakuluen parte hortako guztiek, baina... Zer dirutzea irabazi duten... Hori da, eta zein dan izarra, eta izarra da hola modelo batekin eskonduta, eta hori edanak bai, baina partiduan inguruko kronikarik ez dut irakurri. Osa, irakurri edo jarraitzerik izan. Eta gogoratu nahi, zein dela urte desente, nire lagun bat, juntzan estatu batuetara ikastera, ez? Eta nik orduan superbowla, entzundaba nun, baina berak nola kontatu zigun, ze fenomeno, ez ja eskuk ikuskizun aldetik baizik, eta sozialki ze fenomeno dan, norduan mintzat, estatu batuetako poliziak eta FBI-ek berezia itezula, superbowleko finalan jarraitzeko kamarak eta bereziak eta jarraipen berezia, ze guzkai kapturan, ero bilatze arriskoan zeuden, arriskoan ez bilatzeeko zean zeuden preso edo delinkuente asko, hor pilatze zila, inkluso kartzeletatik alde egiten zuten askok final hori ikustea juten zila, eta gero izatezala albiste bat, superboleko finala, eta gero, final hortan, hor estadioietan, zenbat jende ber atxilotu zituzten edo aurkitu zituzten. Arrapatu nahue, baina ikusi dut finala. Hori da, baina finalea juntzen zila, bai. Ondo da, estitxo, gatozen rugbia zitzekitera, ze alde dago antza pixkate badaukatela ematen du, anaiak izan daitezkela, ze antza dago eta ze ezberdintasun futbol amerikarraren eta rugbiaren artean. Jon eta Arantz. Bueno, bezakit zelan esan, nik futbol amerikarra ez dut ondo esautzen, telebiztetik eta horrela bakarrik, eta, bueno, Europakoaz deituko dugu rugbia, ba, bezakit, ez da, zer ikusirik ez da espektakulo hain zera, hain handia ez da. Eta gainera beti izan du ikutu romantiko bat rugbiak hemen Europan, garai batean debekatuta zeuen kobratzea bera ere, osea, amateurra izan behar zen, baina ala beharrez. Eta, bueno, oraindik ere mantentzen du pixkate ikutu romantiko hori, ez? Eta han, beste kontu bada. Ura ikuskizun utxa da. Eta gero teknikoki izan behar dago, rugbian beti ere baloia lagunari atzeraka pasa behar zaiola. Bai, arautegia era bat, diferentia da. Era bat. Bai, arautegia futbol amerikarrean pase bat egin aldozu aurrera, da nahi beste atzera. Ba, rugbian danak atzera. Aurrera inezkero. Eta gero, babesak be bai. Babesak futbol amerikarrean kaskoakin eta sorbaldetakoekin, eta bueno, dana babestu da doaz, eta rugbian esain beste. Zuei libre. Libre txua bai. Egurra. Bai. Aitzekia tako bat zuek ona ekartzeko izan da, zein nazioen txapeketa astera doala, datorren ostiralean. Txapeketa hori, Europa mailakoa da, zer da rugbiaren zat? Horren itzalean jokatzen dira Europako lehiak eta gehienak, ez da? Sona hundiena horrek du. Bai, azken urteetan, lehen bost ziren, orain sei, baina... Italia sartu delako. Bai, baina bai, oso entzutetsuak dira, eta, bueno, rugbi zale guztiak, gustora egoten gara hori ikusten, ez? Izan ere, lehen, telebiztetan eta horrela irekian ematen zire, baina gaur egun, ez, normalean bestelako kanal berezi horietan bakarrik ikusi daiteke sei nazioetako torneoa, baina... Baina bai, rugbi naturala edo bertakoa da eta oso gustokoa guk ikusteko. Naiz eta hori da Europako maila altuena. Zalantzarik gabe erreferente da rugbi zale ororentzat. Izan zarete sekula partidarik ikusten Irlatan edo Frantzian edo Italian? Bai, ni egon den hau. Behin, bakarrik Irlandan.
Bai, bai, pare bat aldiz da oso oso gustora, bai. Hor ere, bizitzan behin joateko modukoa, bai, beharra, bai. Hor kirolak pixu handia du, handiagoa Ameriketan baino, baina ikuskizuna ere aparta, ez da, estadioak egundokoa dira, beti lepo beteta, eta gero, ba bueno, ba hor bueltan dagoen bat berezik irlatan animatzeko joera, berotasun hori, alkohol puntu bat. Bai, bueno, guk rugby txikia ezagutzen dugu, eta orduan bertan nolako estadio handi baten egotea eta hainbeste jende eta dana kantuan da, zera, ba, sekulako zirrara sortzen dizu, ez? Hor egotea, ez? Eta bueno, ba, alkoholaren kontu aipatu duzu, ba egia esan, han ez dago debekatuta alkohola, izan ere saldu egiten dute, garagardoa, nahi beste, zelaiaren barruan, eta ez dago, normalean ez da istilurik izaten zaletuen artean, da ez dakit, hor badago zerbait hori da futbolarekin alderatuta rugbiak bere alde duen gauzatako bat. Alegia, jokalarien arteko errespetua, jendeak ere naiz eta nahasian egon ez duela liskarrikan eragiten, alkohola tartean badago ere, eta arbitroarekiko, epailearekiko, egundoko mira dagoela, ez da? Bai, hori da, bueno, futbolakin alderatuta, ba, aldaketa handiena, ez? Errespetua arbitroari eta arbitroaren erabakiari, eta gero, ba, aurrean dekozun taldeari eta aurrean dekozun aurkariari be, ez? Eta hori, bueno, ba, saiatzen gara txikitatik hori erakusten, hori transmititzen, ez da berez holan datorren gauza bat, landu beharreko baloreak dira, eta gaur egun, bueno, ba, rugbia zorionez hemen be gerota ezagunagoa da, eta baina, bueno, balore horrek ba egunero gogoratu beharrekoak dira, ez? Eta beste kirol batzutatik datozen gazteekin, ba, hori behin da berriz, gazteekin hori erreza da, baina gurasoekin batez be landu beharreko baloreak dira. Begibistakoa da, gizontxo bat, epailenanetan eta egundoko mutilpuskak ondoan errespetu guztiz, erabakia ametitu eta bere lekura joaten, ezta? Segurasko beste kirola askotan asko dute ikasteko. Zein nazioen txapelketarekin bukatzeko, ez da bakarrikan nork irabazten duen, baizik eta gero sari txikiagoak daude. Irlanda eta edo Eskozia eta Ingalaterraren artekoa, beraien artean zer egiten duten, Gales eta ezakitzen, Italia eta Frantzia, izen ezberdineko sariketa txikiak esan dezagun, ez? Kuriosoa. Bai, hori tradizio bat sortu dute, euren arteko kontua bakarrik eta, bueno, hortxe euren arteko tratuak dira. Ba, adibidez, Irlanda, Inglaterra, ez, parkatu. Inglaterra, Eskozia eta Galesen artean triple korona deiturikoa dagoa, beste bi irabazten dagoena. Kalkuta kopa. Inglaterra eta Eskozian artekoa. Osondo, gero, Millennium Trophy. Hori izango da, Gales eta, ez. Irlanda, ez, barkatu, Inglaterra eta Irlandaren artekoa. Ah, beharra da, bai. Eta gero, Gran Slama da, beste talde guztiak, beste talde guztiak irabazten dutzen taldeak. Horri da, ore handiena edo, ez? Eta gertaliteke partida bakar bat ere, puntu bakar bat ere ez ateratzea hori da, Wooden Spoon. Egurrezko kutsara edo. Bai, goiara, bai. Garai baten hori izan sari bakarra. Beste irabazleari eta ez zitzaion saririk ematen, bakarri ba ohorea. Eta galtzaileari ba egurrezko goi mailako rubiaz ari gara, gatozen Euskal Herria. Lau talde, Hernani, Getxo, Ordizia eta Gernika. Hamabi dira orotara taldeak. Hala ere, ez du behar adinako pixurik rubiak euskal gizartean, euskal gazteengan, euskal kirolean, ez da? Ez, guk nahiko geunkena beste ez behintzat. Baina, bueno, hortan gabiz lanean, ez, ezagutarazten eta zabaltzen. Alan da guztin meritu handikoa da, ba, Ego Euskal Herrian lau talde mailarik altuenean ibiltzea. Baina, bueno, talde bakoitza bere goza txikia dekoz, ez? Hernanin adibidez, ez daukate fitxatutako jokalari profesionalik, beste hiru taldetan bai, eta bueno, ba, horre nabaritzen da... Albide ekonomiko txikiak, ez oroar. Bai, orokorrean bai, danak. Nik azpimarratu nahi nuke, aipatu dituzun herri horietan, ez dela hain ez ezaguna, errugbia. Herri horretan, herri osoak edo ia osoak ezagutzen du, eta joan dira partidu ikustera, ba, senideak direlako edo laguna direlako.
Oin, komunikabideetan, baina gauza neurri handiagokoetan, ba, horrez da inbesteak eri errubia, baina herrietan, bai, dago, errubi taldea duten herrietan, askotxo. Fama txarra deko gube, fama txarra be, ba, errubia beti, ba, kolpekin eta hori gurasoen zat be hori, ba, ez da irudiona guretzako bez, baina, bueno, ba, hortan landu behar dugu eta zabaldu, ba, errubia kontaktuzko kirola dela, baina, bueno, merezi dagoen kirola. Gero gainera gertatzen da ez dugula ezagutzen, araudia nolakoa da. Garbi dago tantoak eskuratzeko marra bat pasa behar dela, horien seiua da, eta horren ondoren ostikada bat emanez baloia makilartean pasa behar dela. Baina badaude hor bitarteko bide horretan dauden beste arau batzuk ezagutzen ez ditugunak. Zaten batarako, alde batetik ateratzen dute, sujetu batzuk hilera batean, besteak pare-parean, eta batek jota salto egiten du eta baloia hartzen du. Bai, bueno, alboko sakea horrela da, oitu inbezara, ez? Eta meleak, meleetan ere, bueno, ba, ja behin ikusita, beti berdina dira. Eta, bueno, baina egia da, ba, futbola baina komplikatuagoa dela arautegia, baina... Bueno, baina, pentsatzen dut, zorionez, ba, kirol, talde kirol bat, pur bat desberdina izatea bestekiko, ba, ondo datorrela, ez? Ba, gauza desberdinak, ez? Baina orokorrean, ni ikastetxetan eta ibiltzen da zenean rugbia erakusten, hiru arau nagusi. Entsegua lortu behar dela, baloia marran bestaldean lurrean jarri, baloia daukanari plakatu aldi dozula, lurrera bota aldi dozula, baina lurrean baloi hori askatu behar dela, ezin dozu baloia gorde, eta baloia atzeraka aurrera ezin dozula eskuekin paso, hankakin bai, baina. Orden horrekin hiru arau nagusikin, beste guztia baina... Eta gero rubian dabilenari edo azten denari esan bertzaio baloia pixka bat xelebrea dela. Xelebra beste baloia dira. Bote txarra dauk. Eta boteak ematen azten denean zozketa modukoa dela, ez da? Nora joan gote da baloia. Zerraitia badakizue? Ez, segi esan ez dakit. Aratzek esaten zueleno, bai egia da, botea matarakoan aldre bezala oso harrapatzeko momentuan, baina behin heldu ezkero erosoagoa aurrerak eramateko. Bai, gu inoiz entrenamentuetan, futboleko baloiak egiten dugu paseak, eta baloi eskuekin pasatzerik ez dago. Bi metro baino gehiago ez, behintzat. Oitu eta gauzelako ja besteakin ez, orduen, baina bueno. Ni pentsatzen dut izango dela, ba, errezago. Nolakoa izan behar dugu rugby jokalari on batek? Nik irudi asko ikusi ditut, eta zenbaitetan zezenan pare etortzen dira korrika, eta ean hor jartzen den haien aurrean, eta jakina, jarri egin behar. Eta lehen esaten izuen, Obelixek erromatarrak bezala, aidean botatzen dituztela batzuk. Zer izan behar da, indarra, abiadura... Bueno, teknika ere, horre, Asterixek ere botako luke lurrera txikia izan arren, eta, bueno, ba, sorbaldakin jaso, belaunetatik eta edo nor erortzen da lurrera. Eta minik hartu gabe, hori da, grazia. Listoa, esango nintzenik, listoa. Oine, abantaila dauka indartsuak eta altuak eta pisutsuak. Eta gero, harritzeko moduko abiadura hartzen du, nahiz eta 100 kilo pisuan izan, zenbait jokalarik. Lomu dut gogoan, All Black ezagunena, seguro asko, New Zealandeko jokalaria, arek 110 kilo behar bada bazituen, ura korrika hasten zenan, ez zegoen geratuko zuen 10-en semerik. 100 metroak 10 segundo inguruan ibiltzen zen. Olimpiadatara joateko moduen iaia. Hortze. Oso famatua izan... Hori, lomu izan dela, rugbia benetan mundu zabalera gehien zabaldu dagoena ez. Amerikarrek hori gainera ondo dakie, kirolari bat hartu eta mundura zabaltzeko produktu bat egiteko. Berari esker rugbia be ezaguna goa eginda mundu osoan zehar, ohikoetatik aparte... Munduaren bestaldera joan gera, 6 nazioen txapeketa aipatu dugu, hori Europan jokatzen da, eta bukatze aldera, munduko kopa jokatzen denean, pentsatzen dut rugby ezberdinak nahasten direla, ez da? Bai, ego hemisferioko beste rugby hori ere. Jokatzeko beste modu bat dute? Bai, ikutu badaukate beren estiloa, eta bai, orduan izaten da aukera haiek ikusteko eta horrela, ez? Baina... Bueno, azken baten ikutu erromantiko hori ere haiek ere badaukate eta oso jolas sanoa dela. Ez ditxokin itzegin behar dugu, futbola gustatzen zaizue? Bai, zertxo bait. Bai, zertxo bait. Zuri zertxo bain, baino gehiago. Bai, batzutan gehiago bestetan bainoa, baina bueno. Eta azte burontan gustatu zaizu ala, ez Atletik egira bazien du, Realak ez, Madrilen kontra, Eibarrak ere galdu. Bai, eta, bueno, Atletikena badirudi ez, kopako finalerdi eta sailkatze horrekin eta ingo atzoko partidu horrekin, ba, bueno, morala
altxa eta naiz atzoko partiduetan miragarria izan eta bueno, Adurizek salbatu zuen. Beste behin ere. Kontua, ba bueno, Atletik ematen du, ba esperantzarako bidea badula, Realak berriz etxetik kanpoa. Zenbat urte ditu Adurizek? Gutxi gora bera? 30 pare bat hiru bai, ez da? Bai, ez da gazte horietakoa. Eta alare golak sartu. Bai, ustez, datorren astean Bartzelonan kontra dute partida eta horren nonbait 100 goletara iristeko aukera omen du, beraz eta Espainiako ligan lehengo 5 ez dakit ez orain exactamente, baina lehengo 5 goleatzailean azken egongo dela, beraz ez die gutxi. Eta Realai ba aldrebez, ba galdu eta gainera Bela lesionatu zaio, operatu. Hobezuen Realak 0-1koa 90. Minutua sartu. Bai, baina Real Madrid aurrean zuen ordun aitzakia bazun. Rengontan beste batutan talde itxuraz eskasagoekin ere estu asmatu. Eta zuk esan da bezala Bela lesionatu da eta oso albiste txarra da Realan. Txarra du, ze baita ere Bela bai da Realan goleatzaile honetako bat, estadistikak dira, baina ni gaur irakurri dut. Belak 7 partidu ez ditula jokatu Realekin eta 7 partidu horietan Realak ezin izan duela irabazi. Eta goleatzaile Realan goleatzaileenetako bat, bueno, honentako bitza bea dala, beraz, kontu zibili beharko da. Estatistika guztiak austeko mendira eta hori ere ala izango alda, austekoa eta ea austen den. Nik alare, banauken, asteburu honetan Reala, hoi futbolak beste disgusto bat eman ditelako, ez? Bota. Reala eta Atletik beste derbi bat egon da emakumezkoena, ez da? Baita. Eguraldi txarrakin eta nola jokatuten Donostin eta... Eta baita ere, Ilarramendin inguruan dabilen zurrumurru hori, etorriko tedan, Atletik prest dagoela 25 milioi ordaintzeko, etortzeko, Reala eri bere garaian Real Madridek ia 30 milioi ordaintu zizkon beragatik, ez? Osa, hemengo klubet badutela dirua gizonezko ekipoetan gastatzeko, ez? Eta emakumezko horiek, kobratzen dutenak ere, 1000 euristak diala. Eta Espainiako ligan gertatzena da, emakumezkoen liga ez dala profesionala. Eta berez legez ezin omen du izan profesionala gainera, ze ez omen da usten kirol kategori berdinean bi liga profesionale gote. Ardu nola gizonezkoan badagoen, emakumezkoenak ezin dugun. Eta klubak dauke dana bere esku nahi duen motatako kontratuk egiteko jokalariei edo ez egiteko ze legalki hobi bezala da, ez? Eta... Ba, kuriosoa da, Atletikeko neskako mendia Espainiako ligan Bartzelonan ondoren gehienetakoek, bueno, soldata duinenetako dituenak, eta lare 1000 eurista dira. Realekoak oraindik ere okerro gomen daude, bueno, zen arabera, eta aldiberien hori jakinda, Ilarramendigatiken, bai, hainbeste ordaintzeko prest dagoela Atletik, eta Realak bere garaian hainbeste kobratu baldin mazun, ba, nun dagoen etika hori edo duintasun hori, ez? Ze klubak bere esku baldin badago, baliabide baldin badauzke gutxienez, soldata duin bat eta bestelako zerbait. Eta balio du, esaten da, ez? Bai, gizonezkoan futbolak askoz diru gehiago mugitzen dula, hori bai, emakumezkoena baino, hori zerbaitetik ere bada, ez? Ba, igual indar gehiago jartzen dalako, baina aldiberien klub berak hori espaldima guaintzat hartzen eta espaldima du bere etika hori kontuan izaten, ez, bueno, ba, mine emakumezkoak nahiz da diru gutxeago moitu, nik diru agaldi mauket haue gutxien ez emango dio soldata duin bat, borrek azerretu nahu bat izbat, kontu horrekin dabilelako. Zure azerrea hor geratzen da, zure salaketa ere bai, ez genuen egoera hain zehat ezagutzen, beraz, eskerrek asko ez ditu, eta aurren arte. Berdin. Arrenkura beraz, emakumezkoen futbolean eta baita Rubian ere, beti ere futbolarekin alderatuta. Jon, eskerrek asko, azpimarren izatagatik, Aratz, eskerrek asko. Zueri. Segi forte, segi korriga eta segi kolpe batzuk hartu eta maten eskerrek asko izatagatik. Eta azpimarren aurrera ekingo dugu, gozo bat elekolperi gabe, orain kulturaren maia, maialen. Bai, eta maio honetan tarteka 2016 urteari begiratu behar diogu, Donostia 2016 urteari, eta gaur Javier Lekuona, bera tarra, eta hain zuzen dut, Donostia 2016aren egoitza atontzen, konpontzen, erreikitzen ari zarena, zaude gaur gurekin azpimarren, mila eskaretotzea gati, Javier. Donostiako eraikin modernista batean, Rafael Aldai arkitektoak okerrezpanago 1921 urtean eraikitako horretan ari zara lanean, eta ez dakitzen bateraino mugatu zaitun, mugatzen duen arkitektoa aurretek egindako, bueno, beste kontzepzio batean aritu beharrak. Bueno, mugatuak gauza unitzetan ginen mugatuak, ez? Alde batetik eraikina bera, babestua dago eta kanpotik ezin dire gauzak egin. Bertzaldetik
jende haunitzek nahi zuen eraikin horretan sartu, aldi berian espazio galdu bat zen, az? Eta, bueno, defendatu barra genuen, ba, jende horiek denak sartzen altzirela espazio hortan, denak ez, eta aparte, ba, presupuesto aurrekontu diru gutxiarekin egiten altzela lan hori, ez? Ni horretzen ez, hasi ginenean eta lehendabiziko bilerekin genitxunean alkateak elkartu zitula denak, erekinean bertan, ez? Eta erantzun, bueno, moldatu hartzarete eta bertan sartu hartzate, alduzen moduan, eta aurrekontua -10.000, da, ez? Orduan, horrela hasi ginen. Denak ez ginen sartu, adio ez tabakalerak ez zuen tokirik, bertze planta beharko genuke, baina, bueno, bertako medioekin eta moldatu ginen. Ken finean, saiatu ginen espazio hori herrira, irira irekitzen, ez? Hori izan da helburu. Eta gustaura geratzen ari zara, egiten ari zaren lanarekin? Bueno, nola medioak murritzak izan diren, egin zen estrategiak markatu bederen, eta altzen moduan, denboran zehar espazioak martxan jartzen, ez? Ba, adibidez, lehendabiziko helburua zen bulegoak, 2016ko bulegoa martxan hasitzea, eta hori egintzen bigarren planta, noen dela urte terdi edo. Eta aldi berean, lehendabiziko plantan mugikortasuneko langileak osartu hartziren, eta tabakalerarekin partekatutako espazio bat ere horre egin bertzen, zela tailerren dako espazioa. Gero bertze fase batean beko planta ireki zen, dela pixkot, dela niña bonita, ez? Eraikuntzaren alde politena, ez? Zela Helenagoko kamioien parkina. Da, izan ere esan dezagun, agian Donostian bizi izan ez nahi edo ez daki, baina hor lehenago zeudela suhiltzaileak, bomberoak. Eta zegoen kuarto sokorro deitzen genion, kuarto de sokorro izango zen. Eta hor, ba, norbaitek min hartzen bazen edo, josi egiten zuten, josi edo kurak eta egiten zituzen. Hori dena zegoen, Donostiarro gara zautzen dugu, suhiltzaileak eta kuarto sokorro talde hemenean, kontserbatorioa. Bai, eta ondoko bertzia municipalak. Hori da. Eta, bueno, inguru nahiko polita da, inguru ezkutua, eraikin horretan ere gainera baziren espazio ezkutu haunitz, eta horiek deskubritzen saiatu gara. Lehendabiziko gauza zen hori plaza, bueno, parkin hori plazan bihurtzea, patioa, atzeko patioa, altzen moduan herriari irekitzea, Easo kalera, eta, bueno, Easo kale hortan espazio berri bat deskubritzea. Eta, ba hori orain, azkeneko fase honetan egin behar duguna da lehenagoko suhiltzaileen eraikin horren dorrea deskubritzea. Dorre hori nahiko kuriosoa da, bere eraikinaren oinarrian dorre hori utxik zegoen sotoraino. Azken finean dire, bat biruz, zazpi bat planta edo, eta dorre hori erabiltzen zen bomberoen odiak, bueno, mangerak, ez, idortzeko. Ez orduan, zintzilikatzen ziren goiko partetik eta lehortzen ziren. Gero urtetan izten joan zen, joan ziren planta horiek, baina teilatutik gora, atzeko partean dorrea altxatzen da eta hori da orain azkeneko fase guntan ireki behar dugun partea. Irekiko dana eta seguru aski sorpresarik handiena edo orain arte ezagutu dugun inguru horretan atentzio gehien edo emango diguna seguru. Momentu guntan bai. Zaila da espazio hori gestionatzea eta hori 2016ari tokatzen zaio. Aldi berean ondoko bizilagunekin ere espazio hori partekatzea ez da erraza, municipalak duelako eta musika eskolakoak ere bai, eta denen arteko esfortzu bat behar da, ez, espazio hori erabiltzeko, baina egia da, gaur egun Donostian ekitaldiak egiteko, adibidez, badela jende haunitzek bertan egin nahi duela, ez, ekitaldi bat, hori seinale ona da, ez, espazioa deskubritu dela, eta, bueno... Eta hiriak barneratu nahi duela, edo hartu nahi duela, edo gustatu zaiola. Printzipio zazpiko plaza horren helburua hori zen, ez, herri plaza bat, bueno, ni herrikoa naiz, eta udaletxeko arkupe moduko plaza bat egitea, ez? Urbieta kalera ematen duen ikastolak ere atzeko aldetik sarrera bat izatea, eta hori zen hasierako helburua, ez? Adibidez, auzoko taldeek gauzak egin ahal izatea plaza hortan, bueno, alondiga txiki bat. Azken finean plaza estali bat. Eta nik uste modu batean lortzen ari dela hori.
Bai. Ikusiko da adreilua kanpotik eta hormigoia eta zementoa eta hori da agian hola kolpe batean lehenengo kolpe batean ikusiko dena, besteak beste errekuperatu dezuelako zegoena. Bai. Aipatu diguzun bezala presupuestoa minus. Hori da. Ezken aurrekonturik eta lehendabiziko lana zen bigarren plantako bulego martxan jartzea eta hor bere garaian izan zen etxe bizitza bat. Eta orduan ingenun gauza bakarra eta hortako genuen aurrekontua zen espazioa garbitu, zegoen bezala utzi, horregatik ikusten dire lur diferentiak eta pareta kolore diferentiak eta papera toki batean, eta eta bueno, horrek eman dio aldi berian estetika nahiko konkretua, ez? Eta polita nikuste bai. Eta gero paletak erabiliz eta bueno, horrelako oso material merkeak erabiliz, ba hornidura bai. Ere bai. Paletak momentu honetan kasi ematen du denek erabiltzen dituztela, ez? Baino kasu honetan soluzio pragmatiko bat da. Bere garaian LPR palet enpresa honek parte hartu zuen olatu talka jaialdi batean eta utzi zituen paletak, eta orduan bueno, saiatu ginen enpresa hori konbentzitzen utzi hartzizki gutela paletak eraikinen erabilia izateko. Hasier baterren nahi ginen kami bat edo bi erabiko genitxula, konbentzitu genitxuen eta gaur nik uste bost kamioi edo erabili ditxula ja. Falta, osak azken finean kasu honetan soluzio pragmatiko bat zen, aurrekontuaren gatik, eta bueno, aldi berian horrek ere estetika konkretua markatu dugu. Enpresa honek ez ditu paletak saltzen, enpresa honek alkilatzen ditu bakarrikan, rentinan egiten du, eta bueno, enpresa identifikatzeko gorriz pintatzen dituzte lateralak. Nola lateralak totalmente gorriak izan behar diren, pintatzeko sistemak ematen dio mantxa kolore bat frenteari, eta horrek frente horrek ematen digu guri estetika. Bueno, oso polita, ez? Garai bateko zuhiltzaileen autoak gogorarazteko dituzte paletoien, ne? Bai, nik uste grazia hori du, ez? Norbaitek Donostian zerbait egin nahi baldin bazun, seguraski kolore urdin erabiliko zuen, ez? Baina, bueno, gure kasuan izan da soluzio... Zuhiltzaileak beti kamioi gorri erabiltzen zuten. Bai, eta eraikinak berez ere bazitxun gauza honitz gorri kolorean. Eta orain azkeneko fase honetan hasiko gera andamio zatiak ere ikusten, okerrezpanako, ez? Bai, hasiera-hasieratik paleten enpresak parte hartu zuen bezala, Ulma andamio enpresak ere gauza honitzetan lagundu dugu. Eta, bueno, gauza provisionalak, bueno, parte hartu du azken finean patrozinatzaile moduan, bion materiala utziz, ez? Orduan, hasiera-hasieratik bagenuen bigarren zutendako eskailera bat jarri beharra, eta bueno, eurek proposatu ziguten zerbait diferente egitea, ez? Eta, bueno, azken finean egin duguna da, eskailera berez behar dugu teilatu iraietu barra da, baina azkenean proposamen egin dugu dorrearen toperaino, ez? Orduan lortzen duguna da terraza berri bat, ikuspegi berri bat, Donostia ikusten da bertze toki batetik, ez kasi perspektiba parisino bat, ez edo, ez? Ikusten dire, ba, bueno, katedrala eta teilatu honitz, eta horrek ematen digu, ez? Hau orain azken fase honetan egin behar den dorre honek, ez? Eta horrek emango dio, eraikinari berari ere, beste ikuspegi bat, eta beste izan... Bai, bertze xarma bat, bai. Jarraituko dugu, nola geratzen den eraikina, Donostia rontzat oso gertukoa eta oso, bueno, maite duguna neurria handi batean, pasa dugulako kontserbatorioko, bakoitzak bizi izango zuen kontserbatorioa, bere patio eta guzti, eta bere... Beste proiektu bat ere zuzen duzu, Pasai San Pedron, Albaolak lantegiarena, San Juan Baleontzia eraikitzen ari diren lantoki hori museo bihurtu duzu. Duela egun gutxi egon zen hemen Jon Maia, eta esan zuen, gustatu zitzaidan gauza bat, bere garaian Pasaia izango zela gaur egun Kañaveral lurmuturra dena. Eta, bueno, bi ideia horiek batuta pentsatzen dut horrere, ez dakit, sortzelana bestera batera bilakatuko zela, ez? Bai, egitan horra ziren lanean 2006ko egoitza baino lehenago, eta nik uste berriz ingredienteak igualtxoak zirela, ez? Lehen da biziko diru falta, ez? Bigarrena espazio galdua, berreskuratzea, ez? Ondartxo zonalde hori dela Pasaiako sarrera, bere historian punta izan dena, ez? Oren dela bortzen urte, gero ja, merkanten ingurura mugitu den, abinen berriz deskubritzea, bertzaira bilera batzuk izate aldirela, Pasaian, ez, eta jatorrera bueltatzea,
ba, nik uste zela gauza giz polita. Eta bueno, eta azken finean lan egiteko sistema igual izan da, nolatzen dirurik egitan proiektua haundia guazen. Ba, bueno, ba, berriz, lortu genuen paletak aparte, lortu genuen egurra oparitzea, bai Nafarroko udaletxe batzuk. Aizu, zu agertzen zenean jendea dardarkaziko da, eh? Igual bai. Bai, bai, gauza bera pasatu zaigu oronarekin, igoaioarekin, ez? Oparitu dutela, bueno, azkenian... Ezagutzen edo dator Javier eta... Ba, igual, horren bain jaztuz berriz eginen, edo ziate utziko. Baina egia da, ze polita den eta hori pasatu zaigu bi obretan, eh? Bai Hondartxon, Alba Olan, zein udaletxean. Proiektu polita dagoenean eta lortzen duzunean jendeak parte hartzea, berez, abidez, Alba Olan, Bolondres Aunitzek parte hartzen dute proiektuan, ez? Ba, dirurik ez genuen ez, Bolondres horiek eta ide hori hartzea eraikuntza bera lan egiteko, ez? Ba, horrek eman digula aukera, jende honitz implikatzia, eta badidez hau lortzia, ez, ba, batzuko paritzia, bertze batzuei patrozinioaren bitarte, ez, aukera ematia gauzak emateko, eta 2006ko egoitzan ere gauza bera pasatu zen. Udaletxearen medio propiekin egin genuen, ez, adidez zurginak, udaletxeko zurginek erabaten dutela 50 urte mueblak egiten, ateak moldatzen, bere zurgin honak direnak, eurek parte hartu dute eraikuntza egiten, ez, orduan, aldi berian implikatu dire, ilusia dute, bueno, ba... Proiektu parte hartzaileagoa bilakatu da, eh? Bai, nik uste dut, eta beti esplikatzen dut, bi eraikuntza hauek, dire 2006ak berak transmititu nahi dituen, ez, balore horien bi dosierra hundi, ez? Eta, bueno, nien ez nekatzen esplikatzen, ez, zein izan den prozesua, eta, bueno, hori dena komunikatu behar dela, ez? Eta New Yorken edo Algerren edo Abu Dhabin dauzkazun beste proiektu handi hauek ere hildo beretik doaz, edo han beste pandorama batzuk aurkitzen dituzu? Bueno, ba, denetik, baina nik uste beti, lehen dagiziko beti gauza bata arazuei soluzioat bilatu hartzaiela. Eta normalian inguruan duzun jendia bilatu hartzula hortarako, ez? Denekin jarri eta saiatu soluzioat ematen. Nik uste hori marka bat da, gauzak egiteko modu bat. Eta horrek ere ilusioa ematen du, zergatik bat izan behar da. Behin badela zergatik bat eta denak ados gaudela, kasi beti modu bat inedo bertzen soluzioa lortzen duzu. Ba hori da lan egiteko modua. Lorea Agirre eta Garbine Ueda, arratsalde hon, eh? Gustatzen altzaizu ezu arkitektura, edo erakartzen altzaitu, edo, bueno, jende bat geratzen da pixka bat, hola hotzago edifizioen aurrean, ez da? Ni gutxi jakin da asko gustatzen zait, bueno, edo bat ere ez dakit dala. Gaur egun gaina zuzteute, arkitekturan badiela joera berri batzuk parte hartzaileagoak, herrigintzari, jendeari irekiak, parte hartuz, urbanismoak edo arkitekturak baimentzen ditula harreman hobeagoak edo okerragoak, segun nola egiten den, da alde hortatik oso interesgarria. Eta bueno, Javierrek esplikatu duena interesgarria da, ez? Benetan interesgarria. Jarrera batez ere, iruditzen zait politika. Kontrako, orain arte egin denaren kontrako jarrera bat adierazten duela, ez? Orain arte merba da, edukiari baino gehiago... Bai, izenak, markak, gauza horiek izan dute garrantzia, ez? Ez dakite, bai ez arkitektualen estiloa, olako kontuak, ez? Estiloa ez da, ez batek beti titanio erabiltzen dula edo bertze batek. Estiloa da gauzak egiteko modua, nik uste. Eta horrek markatu beharko luke, ez du importazu arkitektu bat izatea, edo zurgin bat izatea, edo ez, inbardena da, hori, arrazoi bat bilatu eta denen artean hori soluzionatzen saiatu. Adibidez, Alba Olarekin hori pasatzen zen. Bere garaian eta garai honetan, beti izan dira proiektuak toki horretan eta eraikuntza horretan. Eta nik nahi gainean bi ikusi ditut, eta denak ziren 5-6 milioi euroko aurrekontutik gotxira. Eraikuntza horretan diru honiz gastatu da, binen medio pila jarri dire, eta egiten ez da horren, ezakit, milioi batera ez da jetu izanen. Eta egin duguna da fabrika bat martxan jarri, museo bat martxan jarri, jendiari ideki, ez? Altzen moduan, eta dudarik gabe gaizki pasatu zere bai, ez? Binen, bueno, denen artean lortu dena. Eta egiten 5-6 milioi euroko proiektu horiek ezin ziren egin. Binen lehenago ez dara, bakarrik bazela dirua.
Bueno, kontua da, badaudela, martxan daudela, ikusiko bai. Ditugula, ikusteko modukoak direla, jende asko parte hartu dula, eta ondo pasatu dezuela gainera, Javier, badirudi. Bueno, hori, helburu hori da, bai. Batzutan izango ziren momentuak duderik, ez da. Jos, haunik. Libertitzen jarraitu beharko genduke, Lorea. Bai. Libertimendu egin tartetxo bat eginez. Bai. Inauteri garaian gaudela aprobetsatu, eta inauteriak, bueno, Euskal Herrian uste dute, badutela bere leku propioa, ez da, bai, hirietakoak eta bai nekazal mundukoak edo eta leku askotan egiten dena, hasita zuberako maskaradak eta lan zituren zubi eta, bueno, hainbat tokitan egiten diena. Ez da, nik, bueno, gaur ekarri dute Nafarra bereko libertimentuak, berda ez dian ezagunak, eta berda Nafarra bereko jende oso guztatu ezagunak ez direlako, eh? Bai, bestela, ikusi ditugu pandan astean lantzen eta iturren hainbat eta hainbat milaga pertsona, ez da? Gustatu gozaien, telebista nulako zeak ematea, ez da, baina, bueno, hau behin libertimentuak, ba hori, zuberoan maskaradako ez dela, baina lare, diferenteak dira eta gaur egun behar bada bereziki, ez da? Baina dela, mar urte edo, Makiniri Goien eta Antxon Lukuk bereziki berreskuratutako ohitura bat, ez da. Eta orduan, bueno, aurten bi bakarrik izango dira, iaz ere ustetala izan zirela, eta bi, baina biak diferente. Batea, Irigoienek egingo du, eta bestea Lukuk, hain zuzen datorren otsaren 8an, igandea da, edo larun bata, igandea. Ba, esango izut, antxe bertan, izu, antxe bidatuko dugu. Bueno, aste buruan bentsat. 8 igandea. Igandean, hori da. Igandez, Donapaleon, Makin Irigoienek montatuko duna, eta hurrengoan 15an Antxon Lukuk edo Donibane Garazin montatuko duna, ez? Eta, bueno, biak diferente, bakoitzak bere autorea du, eta hau da nola baita Antxon Lukuk, bueno, bere antzerkilari ezaguna da, eta bere antzerkiaren indarra, antzerkiak komunitate bat, gizarte bat, eraldatzeko, performatzeko duen indar horri heltzen dio beti, eta esaten du azken zinean kultura ikusteko baino bizitzeko dela, ez? Eta hortik abiatuta egiten duten libertimentuan, ba, daude zirtzileak edo buameak edo inauteritako nekazal giroan ezagutzen ditugun, trapozarrekin eusin moduz jantzitako jende multzo bat, eta nola baitu jodie ba, kritika soziala edo parodia edo autokritika egiten dutena, beste alde batetik bertsolariak, eta bertsolariak ere bertso saio baten ezela improvisatuz zirtzilei erantzunez ibiltzen dienak, dantzariak eta musikariak. Ez? Eta orduan, hauek pixka bat, gidoi bat antolatzen dute batzuentzat eta bestentzat, baina elkarren berri ere ez dute bertan daudenak. Orduan, igandera jun arte, bertakoek egiten nahi dienak ez dakite oso ondo besteak zer esango duten, eta nola egingo duten, hori, bueno, hori da inauteriaren ze hori, ez? Nola baita ze espektakulo itxi eta ikusteko bat, baizik bizitzeko bat, eta momentuan, bueno, gertatzen da, gertatzen da norrek, ez? Eta beti ere, herriko, ingurune eskualdeko, kritika soziala, urteko gaiak, sartu, atera, zirtzilek beti kritika eginez, baina bertsolariek aldi berean zirtzilei, eta, bueno, uste dute, bueno, netzako berezik oso gauza politia dira, behin ikusitan hau, eta bueno, maskarak eta sarritan, eta Nafarroa iparraldeko inauteriak eta uste dute duten balioa dela, eta hori hirietako inauteri batzuetan uste gertatzen dela, Tolosan ere gertatu litekeela, eta da, inauteria benetan ez izatea desfile bat, edo antzezpen bat, baizik eta bizi dezun zerbait, ez da? Bizi dezun da, hor gertatzen den hori, oza, irekita egon, gerta daiteken guzti hori, nolabait, esango dugu, araurik gabeko, arabak beti daude, baina araurik gabeko espazio bat herrian irekitzekoa, ez? Bai, eta hori kudeatzera, eta hori... Ba, interesgarria da berreskurapena dago, gertatu izana. Bueno, ba, espero dugu ez direla gehiagia sartuko gurekin aipatu dugulako, egualdeko Karbina, ez duke azpimarratu nahi duzu kultura eskaintzen duten tabernak badirela, eta bueno, ba, hoien inguruan egin dezutuko orko hausnarketa ez da? Bai, bueno, zenbait dira, bai. Ez ditu denak aipatuko, Donostin Bukowski eta bar. Beren egunerokotasunean daukate txertatua kultur programazioa. Beren aleginetik, aparte egiten duten alegin bat izaten da, eta nolabait ba, beren bereizgarri bihurtu dute kultur programazio hori, ez? Bueno, normalki formatu txikiko agerkarik izaten die, kontzertu, errezitaldiak, aurkezpenak, liburu irakurraldik,
Erakusketa batzuk. Erakusketa, bertso saioa, gehienak musikari eta literatura lotuak izaten dira, baina bueno, badi bestelakoak ere nahi badezu, baita txisteak ere, esate bateako, ez? Esan bezala, ba, toki askotan daude, eta funtzio poli bat betetzen duten ere gustorako, ze gehienetan herri barne-barnean daude, eta lortzen dutena da giro aski politia, kultura sustatzea, eta bereziki euskal kultura askotan, eta erreferentzi bihurtzen dira ez bakarrik herrian bertan, baizik baita bailara osoan ere, segun eta ze taberna zari garen, ez? Bueno, oso gogotsu aiden bat, esate bateako Soraluzeko Gaztelupe taberna deu. Historia luzea dauka, barkatuko da, ze boligrafoa puskatu zait. Ez zik erroko batu. Historia luzea du tabernak, berez 20 urtetik gora uste ditula, eta garai hartan jaza eta blusa eta holako musika kantariak eramaten zituzten, eta nik uste giro hartatik sortu zala Gaztelupeko Hotsak diskoetxea ere. Gaur egun ez dut uste lotura daukatenik, gaur egun taberna beste jende batek hartua du, geldialdi baten ostean duela urte terdi edo uste hartu zutela Gaizka eta Martin Azkaratek, hoien ardurapean iriki dute, eta nik esango nuke gaur egun euskal kulturak eman du onentsuena ara eramaten dutela. Eta, bueno, urtarrileko adibidea jarri besteik ez dago, amairuan Xabier Montoya izan zuten, ez bakarrik diskoaz edo aurkezten, baizik bere bizitzai uste errepaso zabala eman ziola, musika zitzein zula, literaturaz, emeak taldeaz, berak duen histori luze hortaz, ez? Jose Luis Otamendik bere Kapital Publikoa dela eta errezitaldi bat eskaini zuen, Iñigo Aranbarri, bueno, Josu Landa, beste jende asko izan da, ez? Beraz, Azkarate hauek ez egiten nahi adien, abizen bera dute behintzat, programazio oso heterogeneoa eta iraunkorra antolatzen saiatzen dira, eta egia esan da oso gauza bitxiak egiten zaizkit egiten dutena, asteartero mintzaldi bat, eta bat olan eri politia irutzen zaitena da igandero bermut musikala antolatzea. Zergatik gustatzen zaiten, batez ere ordutegiagatik, ez? Eramaten dutelako zuzeneko musika ez ohi den bezala aparteko tokira eta publiko jakin baten za, baizik publiko zabal bat eskaintzen diote aurrak barne, eta niretzat hori ikaragarri politia da. Junal izatea, bermuta edo dana dala edaten aizean bitartean musika zuzenean ikustea, eta ikustea publiko zabalak. Herrian txertatutako zerbait ez da, Javierrek esan digunaren hildo beretik, eta gaur hemen mai gainean izan ditugun gaien hildo beretik. Ba, Javier eskerrik asko, Lorea eskerrik asko, Garbine Emilia esker, eta datorren ostiralean Lenuar, JB Lenuar izango da, hain zuzen dure Soraluzeko Gaztelupen, eta zuek agurtzeko gaur haietzen edo horretzen musika entzungo da. Dago gaur gurekin politikagintzan egindako lanagatik ezagutzen duzu guztiok, baina azken bolara honetan ezagutuko duzu seguru aski, ba bueno, hainbat komunikabidetan egiten dituen ekarpenengatik ere, eta esan nahi genuke Iratzar Fundazioaren
zuzendaria dela Florena Oiz arratsaldean tanditorri. Agian jendeak orokorrean ez du jakingo Iraktzar Fundazioa zer den, baina labur esan da esango dugu sortutako fundazio bat dela, eta bueno, bertan une honetan neguko unibertsitatea egiten ari zarete, eta neguko unibertsitatea bueno, kanpora begirako ekitaldi bat ere badela, hain zuzen ere zuek iratzar pentsatua daukazuelago, bai barrurako eta baita kanporako ere. Bai, hala da, bueno, jende asko egiten ditu udako unibertsitateak, bai. Eta bueno, guk erabaki genuen negukoa egitea, beste nahiko beteta zeon egitaragua, eta bai, asmoa da, bueno, ba, urtean behin, lehen egiten dugu, egiten ari gara orain, baina gure asmoa da, heldu den urteetan ere errepikatzea, edo beste zerbait egitea, eta ideia da, bueno, guk berez deitu dugun egitasmo batean kokatzen da, eskola politikoa, da, trebakuntza eta eztabaida eta osnarketa politikorako esparru bat, baina hori bereziki nolabait bilduko ditugu hainbat alegin neguko unibertsitatean, ez? Eta orduan ideia da, bai sorturen barnean, zen hain osnarketa esparru bat bultzatu nahi dugu, sorturen barnean, baina batez ere euskal jendarteari begira, ez? Olako mainguru, itzaldi eta bestelako euskarri zabalagoetan oinarrituta. Usten zen duten edo ikusi zen duten bazegoela horren beharra, jendeak nahi zuela eztabaida politikorako guneak aurkitzea, bueno, normalean eztabaida politikoak tokia baduen herri honetan? Bai, eta behar bada ikuspegi askotatik pentsa daiteke orain duela urte batzu baina askoz beharra handiagoa dagoela, ezta? Ni uste dut liburu denda batera joatea besterik ez dagoela hainbat aldaketa somatzeko, ez? Duela urte batzuk joan ezkero batez ere gida pertsonala, bidaigia eta halako gauzak aurkituko nituzke, orain liburu asko daude politikaren inguruan eta gainera ezkerreko politikaz edo politika eraldatzailean inguruan, ez? Hori sintoma bada. Nahi bozue liburu dendetan jartzen dituzte, saltzen dituztelako, eta hori ere zerbaiten sintoma da, ezta? Guk atzeman dugu horrelako beharra badela, horrelako interesa handia badela, dagoeneko neguko unibertsitateak bere lehen zikloa burutu du, joan den astean, jende haunitz, hurbildu da, oihartzuna ere izen dugu sare sozialetan, jende asko hurbildu da, galdezka, eta interesa badago. Egia san, iratzar abian jarri aitzin, beste jende asko ere bazeon lanean, eta hori aitortu beharra, gu ez gara iritsi basan mortu batean, ezta? Bazeon lan handia eta zorioneko lana gainera, baina guk atzeman duguna da benetan galdera asko daudela mai gainean, aldaketa handia daude gure munduan eta gure mundu hurbilean eta jende askok bere buruari galdetzen dio eta Euskal Herria inguru honetan aldaketa garaio honetan zer, ez? Eta bueno, guzti hori da zuen aurtengo udako ez neguko unibertsitate honeko galdera nagusia, ezta? Euskal Herrian zer? Bai, behar bada ala pentsatu eta gero behar bada sobera ausarta ote zen ere galdetu genion gure buruari, ezta? Zen horrelako eztabaida baterako halako galdera bat jartzea eta Euskal Herria zen, ez? Egia esan galdera potoloa da, horregatik hiru azpi galdera edo antolatu ditugu. Lehenbizikoa, Espainian estatuan dagoen krisia eta ez egon kortasun horretan zetorriko den, eta zer etortzea nahiko genuke, batetik, biharrenik ezkerra, ze gertatzen nahi da munduko ezkerran, mugimendu askatzailea, bai nazio mugimenduetan, nazio askapen mugimenduetan, bestelako mugimendutan, esperientzia polita daude, zalantza handiak ere bai, eta hirugarrenik hori bidai hori egin ondotik etxera itzuli eta gurean zer. Eta hor Euskal Bidea, Euskal Herriaren bide horretaz ariko gara. Eta etxean bertan etxera sartuz, uzten badiazu, Abiz jauna, esan duzue kanporaldea begira ote dagoen iratzar, baina pentsatzen dut barrura begira ere baietz. Alderdi gehienek dute fundazioaren bat beti ere beren ildo politikoa zehaztuko duena edo. Sorturentzat ari zarete lan horretan, nork erabakitzen du sorturen ildo politikoa zein izango den? Zuen fundazioan agintaritzan dauden kideak, berbadak agintaritzan ez daudenak eta beste esparru eremu batzuetan daudenak, nortzuk erabakitzen dute ildo? Gurean sortuk. Hori hasieratik argi genuen. Batetik, azken finean sortu bere egitura dauka, demokratikoki hautatzen dena, sortuk, hau da sortuko kideek aukeratzen dute, sortuko zuzendaritza eta normala da bide horretatik hartzea erabakiak. Batetik hori delako demokratikoa eta ez bestela. Eta bigarrenik presio hori gainetik
kentzerik kentzea gauza ona delako hainbat pentsamendu aurrera eraman ahal izateko. Hau da, guk behar bada obsesionatuta gaude horrekin, politikagintzak izugarrizko erritmoak ekartzen ditu, izugarrizko premiak, eta premia horiek batzutan luzera pentsatzeko aukera mugatzen dute. Eta are gehiago erabakiak hartzeko ardurak. Horregatik guk argi geneukan horrelako ez da konportimentu isolatu bat, nahi bauzue, baina bai beste erritmo baten arabera mugitzen den esparrua erabaki eta egunerokotasunari erantzuna eman behar izateko behar horretatik at, eta gainera, ba, bueno, erabakien menper hori gabe. Ez, baina behar bada epe luzera begira, zuen pentsatzen dut hausnarketak eta proposamenak eraintzat hartuko dituztela, gauzatzeko zuk esaten duzun beste erritmo ero horretan edo eguneroko horretan. Hori da jakina gure bokazioa, ezta, gu nola baite, bueno, ba, aurrelari edo izan gaitezke hainbat hausnarketetan, ez bakarrikan pentsatzen duguna, edo elkarrekin pentsatzen duguna, entzuten duguna, irakurtzen duguna, kanpotik ekartzen duguna, guzti hori gure ekarpena izanen da, baina guk hori beti argi izan dugu, ez? Hori ez da soilik gure baitan gertatuko, hau da, fundazioan baitan, zin finean, jendartean ere, jende asko dago, kezka hoiekin, eta hori dena entzun, irakurri eta segitu behar da. Esaliteke neri gu esatea gustatzen zaidan bezala, zuen erritmoa ez dela mundu honetakoa? Lasaiagoa. Ez da hori, hori entzun da etortzen zaizu burura garaibateko frailien, ez, bere monastegitan, eta ez da alako, hor ere erronka bada, ez da, errealitatetik ezin da lebitatu, eta ez da ona ere pentsatzea alako helburuen baitan, ez? Ez, oinak eta zea lurrean jarri behar dira, egunerokotasunari begiratu behar zaio, gorreatik benpekotasun kontzeptu hartzen du. Gauza bada begiratzea, eta beste da, horre, beste bada horren menpegotea. Honekin bukatzaldera, nire aldetik, tensio arriskurik ez dago, Partidu Popularrean dagoen bezala esate baterako, FAES eta Gobernuaren artean. Hori arrisku hitopikoaz eskertzen dizu galdera hori. Egia esan, FAES eta PPren arteko harremana gure kontradibidea izan da hasieratik, ez? Ez genuen alakorik nahi, inundik inora, esango nuke, ez? Askotan gertatzen da fundazioak esparru ez demokratikoak bilakatzen direla. Besteak beste, diru bat jasotzen dituztelako alderdi handiek, eta diru hori jartzen dutenek baldintzak jartzen dituzte, eta baldintza horien artean egoten da fundazioaren kontrola. Eta zeharkako bide bat bilakatzen da interes ekonomiko batzuek alderdiak beren alderdi batzu beren menpe jartzeko. Gure kasuan egia esan finantziazio pribaturik ez dugu eta nekez izanen dugu etorkizunean, baina eredu hori zitzaigun inundik inora gustatzen, ez hori soilik. Gero beste fundazio batzuk ere nolabait bilakatzen dira adituen klubak edo bestelako lebitazio moduan, ez? Sentitzen direnak edo pentsatzen dutena jende arruntaren gainetik, eta guk hori hasieratik eta errotik baztertu nahi izan dugu. Behar bada egongo da jendea denbora gehiago ematen duena pentsatzen, baina Grastik esaten zuena denak gara filosofoak, denak gara politikariak eta denak gara hortan adituak. Euskal Bidea aipatu duzu momentu batean, ezakin nahita edo nahi gabe, kontua da sortuk Euskal Herria Bildurekin eta Euskal Herria Bairekin batera Euskal Bidea aurkeztu berri duzuela, duela astebete Fikoban. Eta hain zuzen ere, abia puntu garrantzitsu bat da bide horretan, Nafarroa bera, eta Nafarroan gertaliteken aldaketa politikoa. Handik zatozu, eta egunero bizi duzu hango giroa, eta nola ikusten duzu, sinistuta zaude gertatuko dela aldaketa politiko hori joan den astean hasiera Arraizek hemen esan zuen bezala maiatzean. Behar bada gauza batzuk bai estatzeko bola magikoa behar da, ezta? Nik uste dut inoiz baina aukera handiagoa daudela. Esango diazu hori ez dela gauza handirik esatea, behar bada denok atzematen dugulako. Baina ala da, ez? Batetik jendarteko giroa hori delako. Oso ahul entzuten dira bai UPN, bai PSOE, bai PPren mezuak. Garai batean esate zuten gauza bera esate zuten, baina ez da berdin aritzen, jendeak ez du berdin hartzen. Hor aldaketa badago, hau da, Navarra Foral eta Espainola horrek gero eta txekimen gutxiago biltzen ditu. Hori nabarmena da, ez? Eta gainera berritzeko egiten ari diren saioak oso kaskarrak izan dira. PSNren barne berrikuntza hori, Barzinaren ordez espartza jartzea, operazio nahiko zapuztuak dira, edo maila batean hala esan daiteke. Berriz, beste esparruan aldaketa handia daude, berrikuntza handiak, eragile berrien agerpena, orduan gauzak batetik aritmetikoki aukera bat dago, hau da, UPN, PSOE eta PP baino eserleku gehiago lortzen aldira bestelako esparru horretan,
eta batetik hau da maila elektoralean nahi bauzu eta bere ondorio parlamentarioekin, eta gero nik uste dut herri mugimenduari dagokionez kaleko giroa izugarrizko mobilizazioak egon dira. Horien arabera, guzti horien arabera, pentsatu daiteke aukera bat badagoela gauzak aldatzeko. Ni behintzat nahiko baikor naiz. Edozein kasutan, hauteskunde hauetan aritmetikak garrantzi berezia izango du, ze aritmetikak eman ezkero zaila izango da, seguru aski, Partido Popularrak eta bueno, UPN alatza tartuta, eta Partido Sozialistak beste behin ere Nafarroa ez, estatua arrazoitza tartzea ala? Hala dirudi, hala dirudi. Gaur egun PSN-eko buruzagiek esaten dute aurreneko bietan egindakoa ez dutela errepikatuko, baina bigarrenaren aurretik ere esaten zuten lehenbizikoan egindakoa ez dutela errepikatuko. Beraz, ez dago fidatzerik, ez dago fidatzeko motiborik, eta nik uste jende askok horren arabera erabakiko duela bere bozka. Hau da, PSN-eren aukera intzat hartu gabe, dagoeneko esperientziak ala agintzen duelako, ezta? Eta nahi eta nahi ez, Podemos aipatu behar, entrenatzaile jokalari berriak ateratzen dituzte, jokalari berriak edo hobeto esan entrenatzaile boza ematen dutenak baldin badira, Podemos jartzen badute futbol zelaia zer gerta liteke. Aipatzen ari garen honen bueltan beti. Badago eta printzipioz badago azkenengo hauteskundetan ere bere bozkak lortu zituen Nafarroan, Europar hauteskundetan, ez dakigu oraingoz aurkeztuko ote diren eta aurkeztekotan zein izenekin, gauza horiek mai gainean jarri dituztelako beraiek, orduan beraiek erabaki arte ez dakigu, baina printzipioz eta indar politiko berri honek esaten duena aintzat hartzen badugu, beraiek ez dira lerratuko ez UPN-erekin, ez PSN-erekin, ez PP-erekin. Beraz, indar berri hori izango zen kontrako edo alternatiba baten defentsan dagoen bloke horri gehituko litzaioken beste indar bat. Beraz, aukera gehiago, gehiengo bat osatzeko. Gero, ikusi beharko da, baina zailagoa izango da estatu arrazoi hori aurrera eramatea, baldin eta Podemosek ez badu bat egiten estatu arrazoi horrekin, baina nik uste denok atzematen dugula Podemosek hori egingo balu, bere buruaz beste egingo lukela. Neri zentzu honetan eta izketen ari zeran hildo horretan oso esanguratsua egin zait, Yolanda Barcina eta Montororen arteko akordioa edo eta argazki hori, eta Nafarroaren gobernagarritasuna argazki hortatik pasa arazi nahi izatea. Iruditzen zaidelako mezua nahiko argia izan daitekela, edo hau dago, edo bestela Volkswagenaren zorra berrizaren Nafarroaren gain jauziko da. Nik uste dut batzuk mehatxua jarri nahi dutela, ez? Jartzen ari direla mai gainean, ez? Suhiltzaile piromanoaren irudia baliatu du jende asko, bestea beste Diario Navarran marrazkiak eta egiten ditunak, eta ez da edo nor, eta Diario Navarra ere ez da edo zein toki, edo zein eragile. Nik uste dut jende asko konturatu dela horretaz. Batzut ez dakit operazioa funtzionatuko ote dun, zentzu honen, nik uste dut bi zentzu ditula. Batetik esatea gu benetan arazoa konpontzen ditugu, baina alde hori nahiko erorita dago, zen zuek ere sortu duzue arazoa, ezta. Eta bigarrenik hori egin dugun einean, hor beste mezu bat dago, eta da mehatxuarena, behar bada etorkizuna ez dugu ala eginen. Eta bigarren horrek beldurraz baliatzen du, ez da, azken finean, beldurra baliatzen du. Eta hori, aztakigu, alako zerbait ikusi dugu Grezian, izugarrizko mehatxua. Guk nahi ez duguna, edo guk nahi duguna bozkatzen ez baduzue, izugarrizko katastrofea etorriko da. Grezian ez du funtzionatuko. Ez du funtzionatu, eta nire ustetan ez du funtzionatuko, ikusi behar da, ez da. Nire esperantza da Nafarroan ere ez funtzionatzea. Deskuidu batean aldaketa gertatzen bada, zuk horren beste amesten duzun, Navarra zabal bat, Nafarroa, nahi baduzu Euskal Herria, gertuago ikusiko zenuke? Nik uste dut, alako aldaketa bat gauzatzea Nafarroan izugarrizko urratsa litzatekeela, ez soilik Nafarroan, Euskal Herria osoan. Eta iratzarrekin bat egin nahi duenak eta zuen eskola honetara neguko unibertsitatera joan nahi duenak, zer egin behar du? Ba, aukera asko ditu, azteko gure webunea iratzar.eus, eta gero, urrengo astetik aurrera egingo ditugun izalditara, mai ingurutara, batez ere bi ziklo falta zaizkigu, ezkerraren ingurukoa eta euskal bidearen ingurukoa, euskal ezkerraren egoeraren ingurukoa osnarketa horretan, bai Yolanda Rojos Venezuelako Republikaren kontsula Bilbon eta
Herrikos Finales, hau Zirizako zuzendaritzako kidea da, bi horiek egongo dira Euskal Herriko beste batzuekin, eta Alemaniatik Euskal Herriko lagun bat ere dator, Raul Zelik, hemen idazlea, analista politiko Euskal Herrian nahiko ezaguna, ba, horiek pertsona horiekin eta Euskal Herriko beste batzuekin hainbat mai inguru antolatu ditugu, Gasteiz, Bilbo, Iruñan eta Donostia. Toren, hauiz, etorri kontatzera egiten dezuena, badakizu guk mundu guztiari esaten diogu aulki hau mai hauek libre daude, zuek dituzuen egitasmoak, herri honetan egitasmoak dituzten pertsona guztiak ona etorri eta kontatu ditzaten, mila esker gaur gurekin izateagatik, eta laizter arte, eh? Bai, bai hon. Albisteak orain. Malaxe da, bagoa, zegunero bezala erredakziora, Ander Arzake, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Pentsatzen dut, hankas hartzeko arrisko hondirik gabe esan dezakegula, denboralea hitz egingo dugula, izan ere, bate pasea dugu, beste bat ikaragarria, hotzetan behintzat, ba, omen dator, beraz, barealdian gaude, zer duzue gaur egun albistegian kontatzeko, saigut. Bai, oraintxe bertan nolabaiteko arnasaldian gaude, zuk esaten zenuen moduan, egia da Nafarroa eta Arabako herri txiki batzuetan oraindik arazoren bat edo beste dutela egunotan botatako elurragatik, baina aparteko burua usterik ez. Nafarroan esaterako 1800 lagun daude oraintxe bertan argindarrik gabe, baina pentsatzen da datozen orduetan berriz ere martxan jarriko dela zerbitzu hori. Egunotako aiztete, urite eta uholdeen kalteak zenbatzeko eguna da gaurkoa, batez ere oraintxe bertan Bizkaian adibidez kalteak izan dituzten udaletako ordezkariak bilduta daude Bizkaiko Aldundiarekin, baina era berean gaurkoa batez ere kalte zenbatzeko eguna da esaten genuen moduan, baina datorkigunari aurre egiten prestatzen hastekoa ere bai, izan ere bihartik aurrera berriz ere nabarmen egingo du okerrera eguraldiak. Hotza dator, hotza handia, eta indarrean jarriko da berriz ere alerta laranja oraingoan izotz arriskuagatik. Gainera, Mendaron Deba ibaian gizon baten gorpua aurkitu dute eguerdian, eta albiste horren jarraipena egiten ari gara ikusteko, ba nolabait ere azken egunotako denboralerekin lotura duen edo ez. Bestelakoan otsailaren bigarrenak beste titular hauek utzi dizkigu. Londresen Citiko enpresari eta bankuetako arduradunekin bilduta dago Varoufakis, Greziako finantza ministroa, lehen hartu emana da. Hainbat iturrik esan dute agian troika delakoa desagerraziko lukeela Bruselak keinu modura, baina Merkelen bozeramaileak berehala ukatu du. Fiskaltzak gaur hasi du Kutxabankeko ustezko irregulartasunen inguruko ikerketa. Ostiralean egin zuen salaketa bankuak berak. Esan zuten Mario Fernandezen agintaldian 243.000 euroko ordainketa irregularra egin zela Mikel Cabieces, sozialistak lan egiten zuen abokatu bulegoari. Zalaparta legebiltzarrean Osasun batzordea bertan bera gelditu da. Euskal Herria Bilduk eta Alderdi Sozialistak Jaurlaritzaren mesedetan aritzea leporatu diote EAJ-ari. Jeltzaleek ukatu egin dute horrelakorik. Bakontu hauek eta hemendik aurrera sortzen diren guztiak beti bezala hasier arratsaldeko 8etan hasita. Oso ondo, Ander, eskerrik asko, segi lanean, ikusi zaitugu arratsaldeko iluntzeko 8etan. Bihar arte. Orain eztabaidaren maila osatua daukazu, beraz duzun gai sorta mai gainean jarri tertulik edo ona dituzu. Bide bat ez esango dugu arratsaldeko 8etan agian Mariano Rajoy eta Pedro Sánchez agertuko direla terrorismoaren aurkako itunea dela eta ez potoloa esango balute edo. Edozein kasutan irudi ere izango dugu eta bat egingo dugurekin. Begoña Rossi arratsaldeon ongi etorri, Josu Narez arratsaldeon ongi etorri eta Aina Aznarez arratsaldeon da ongi etorri. Zer moduz zaudete? Oso ondo, primeran. Ederto baten. Ba, iruditzen balen bazaizue momentu batean asteburuari begiratuko diogu pare bat gauza ekarri nahi dituzkelako mahai gainera. Batetik, Yolanda González hil zutela 35 urte dira, eta beste alde batetik Podemosek Madrilen egindako manifestazioari ere begiratu nahi nioke, nolabait, bueno, ba, Podemosek behintzat bere hauteskunde kanpaina hasi duelako. Begoña, nahi dezun tokitik hasita, nahi bada ezu Yolanda Gonzálezen hilketarekin. Ba bai, ez, respetoa merezi du, beraz, hortik hasi eta hortik gogoratu, ez, ba bueno, ba, fascismoen ondorioak eta fascisten egiteak zer ekarrezun, ez? Ba, beste pertsona bat hildako, eta 80. Hamarkadan bazen gauza gertatu ziren, ez? Ez aldez aurretik eta transizio denbora egiten zenbat hilketa egon ziren, eta horre gauzak ez dira argitu orokorrean, ez? Terriblea da. Edo zein kasutan, ba, bueno, nik uste dut horrezko horamen bat, ez, azken batean, ba, bueno, ba, posizio politiko bat, eta erabaki zuten hiltzea, eta hori bizin urte haietan, ez, gogoratu Barakaldon, gogoratu zenbait lekutan, ba, nigo gogoratzen dut unibertsitatean ere, ez, zelan paseatzen ziren pasilloetatik, eta
zelan saiatzen ziren, ba bueno, mehatzatzen ja Franco hildako, ez? Ta ordun, bueno, ba denbora hiek hain nahastuak eta hain gogorrak eta ezin dugu ahaztu, ez? Ez pertsona hau eta bea bezalako beste hildako batzuk. Josune. Bai. Nik uste dano ditugulako gogoan bere begi handi ederrak, ezta? Argazkietan agertzen zanolako emakume begi ederrekin. Eta horrekin lotuta, atzo uste dut irakurri nuela, hiltzela, eta kasu honetan gaixorik, baina Atotxako sarraskerian bizirik atera zan emakume bakarra hiltzan gaixorik. Bueno, arai horiek, seguruenik euren familietan ez dituzte astuta eukiko eta guk ere gogoratzea eta barruratzea hori zer izan zen merezi duela, ez da. Bai, gauzatxo bat, justizia sozialen aldeko emakumea, berdintasun aldeko emakumea, unibertsitateei bultzadak ematen zizkieten asanbladaiek eta, bueno, ba, mehatxupean, beti beldurraren menpe beti, ez da, eta, bueno, ba, hildakoak mai gainean. Bakarrik, gauza bat azpimarratu nahi nuke, bere erailtzailea, poliziarekin eta guardia zibilarekin lanean ari da. Nik ez dakit hori justizia egiteko momenturik hoberena den edo adibiderik hoberena den. Zeren, pertsona bat erailda unibertsitatea leku interesgarria, libertate eta askatasunen lekua eta hezitzaile eta hezkuntza lekua, ez dakit nik horrelako gizon batek merezi duen polizia eta guardia zibil batekin lanean ibili. Bueno, hortxe geratzen da azpimarra, eta iruditzen balen bazaizue, asteburuari eman nahi genion beste begiratua Podemosen ingurukoa da, ikusi duzue Espainiako hiriburuko Sol plaza famatu hori jendez gainezka, eta ezakit zer nolako irakurketa egiten duzuen han ikusitako aztiozune. Bai, bueno, ikusitakoan ikuste dut oso hola adierazpen erraldoia izan zela, ezta? Nik hori esango nuke. Hortik aratago joan da eta Podemos buruz entzuten ari garenak entzuten ari garela. Nik daukaden impresioa da eskubiak eta eskubi estremoak egiten dizkioen eraso guztiak eta etengabe egiten dizkio erasoak eta horrekin eraso hiekin egunero dauka gauta egun Podemos komunikabideetan mesede besterik ez diola egiten. Momentu honetan Podemosen aurka esan daitekena oso arrazoizkoa estenean aurka bihurtzen zaio esaten duenari, ezta? Hori esan da, nik uste, nik behintzat badaukat gogoa aztertzeko euren egitasmoa. Egitasmo hori egiten dutenean eta gainera nahiko nuke sakon aztertu uste dudalako ondo pentsatutako egitasmoa egingo dutela horren besteko gogo eta egindako pertsonek, ezta? Esan arren eraiki nahi dutela, hori indignaziotik etorri osteko eraikuntzarako asmoa dela, nik ikusten dodana da eta zinez diot, eta hola aldanik eta zerekin begiratuta, nik eraiki nahi dutenaz baino gehiago entzuten ditut, bai buruzagiak eta bai leloak eta bai egiten diren adierazpenak, gehiago ikusten ditut indignazioaren jarraipenean dagozela eta horrek elikatzen dituela, ez da? Beste alde batetik, beti agertzen da PP aurrez aurre duen alderdia bezala, eta horrek ematen dit alderdi sozialista gutxietzi nahi duela, bere burua ikusten duela PP-ren alternatibatzat eta besterik ez duela ikusten, eta inoiz koalizioarik eta egin beharko baleu nire kezka da Podemosek eta Florenek egindako adierazpenak entzunda ere, klaro, zuk gero elkarrizketak egin behar badituzu eta konponketak edo koalizioak egin behar badituzu,
oso zaila da zu beste guztientzako arrotza bazara. Ez duzulako programarik erakusten, beste guztien gainetik nahi duzulako jarri, beste guztiak itxietzi nahi dituzulako, eta horrek sortzen daren distantzia, elkarren ezagutzarako sortzen daren distantziak ez duela bat ere errasten gauza sendo bat egiteko hauteskunde ostean. Beraz, nire, ez dakit, panorama hola ikusteko daukadan modua hori da bat ipat. Aino, anela ikusten duzu? Bai, niretzat, esanguratsua da, lelori gabeko manifestazio edo elkartaratze edo kaleratze batean hainbeste jende elkartzea, ez? 40.000 pertsonatik gora, batzuetan ez, beste batzu gutxiago. Asko, eta, jende asko edo zinkasetan. Jende asko Madrilen, ez? Gainera, ez du alderdi batek, ez autobusak ordaindu, ez dietako ordaindu, ez du inork hori egin, bezik eta bakoitzak, bere kabuz, autobus hartu, edo tren hartu, edo kotxe hartu, eta Madrilera hurbildu da. Horregatik niretzat oso esaguratsua da manifestazio hau. Gero, duela urte bete, beste adibete hartuta, emakumeok Madrilere hartu genuen, el tren de libertad egin genuen, bai? Eta emakumeok esan genion gobernuari, Pepe gobernuari, bueno, ba, gorputza gurea da, erabakia gurea da, gorputza nirea da, erabakia nirea da. Beraz, horrelako elkarteratzeak izaten dira asko eta gainera jendetsuak eta guk emakumeok askotan kaleak okupatu ditugu. Gero ikusten baldin badugu, boto emaileen adina, Podemoseko boto emaileak, ustezko boto emaileak, 18 urtetik 40 urte arte dijoaz, PSOEkoak gehienak 40 urtetik 75 urtera eta gero jubilatuak, eta IUkoak mantentzen dira adin guztietan, ez? Horrek zer esan nahi du niretzat, nire irakurpena zein da? Bueno, ba, gazte kualifikatuak, unibertsitateko hezkuntza duten gazte guztiak, emakume preparatuak eta gehienak ez dutela orain arte izan dugun gobernuak eman digutena onartzen, ez dugu ondo hartzen, eta beste gauza bat nahi dugu. Nik uste dut hori adierazgarria zela manifestazioan, ez? Hori ikusita, eta nik uste horregatik bai PPek, bai gehien bat PSOEk eta bai izkerda ezkerrak, IUk, bueno, ba hor arazo bat daukate. Ze ez dute irakartzen boto emaile berririk eta horrek beharrezkoak dira benetako aldaketa sakonari eusteko. Bestelaz ez dago aldaketarik. Eta aldaketa hori bai, feminista eta republikanoa izango da, bestelaz dago aldaketarik. Bat nator, ez, alde batetik esanguratsua izan zala, hori zalantza barik, kanpainan dagoz, eta noski, ba, beste indignazioaren zea, ez, edo indignazioan gatik jende asko da, zegoenan, ez. Guztot, azerrea zabaldu dala, azkenengo urte hauetan, eta, bueno, pos, ondo jakin dute aprobetzatzen. Azarrea zabaldu da eta ilusioa sortzen jakin dute, edo azarrea zabaldu da eta azarrea metatzen jakin dute? Nire impresioa momentoz dala azarrea, indignazioa. Ez dut ikusten horren atzien, ze ilusioak zer pizten du? Ba, pizten du, ba, diskurso bat, proposamen konkreta batzuk. Eta diskursoan eta nire entzun nun, nahita eta pazientzia hondiz, ez? Aber, zehozer, ba, bueno, proposamenak, honi gutxo gara bera, jakiteko. Diskurso populista oso erresa da. Eta bat nator ere, esan dakoarekin, Josunek, medioetan eta zen, eta pepeketan, karnaza emoten egun osoa. Beaz, diskurso sendo, oza, politikoa. Ez dut ikusten horren atzean, populismo oso simplea da, bat Tsipras bezala, ez? Tsiprase kampaina, hoain dela 10 bat egun, esaten zuen, ez dakik zer, ez zuen lagin behar, ez dakik zer, eta, bueno, korrikatu du, logikamente, gauza konpontzea eta esatea zu ordenduko dugula. Osa, a ber, gauza dia, zer esaten da, nolako manifestazioa, eta egia ondia zala, baina azerrean, nenik, hola ikusten dut. Da, diskursorik ez, ez? Ni, fijan nintzen esaten nun, zera, ez, diskursoan, zer esaten zuen. Eta, bueno, bitxia eruditu zitzaidan, ze uste dut saiatu zirela Martin Luther King egin zuena ez a Have a Dream, ze bardin esan. Nik uste dut saiatu zirela olako eszenario, zera, eta
fijatzen bazarete, lehenengo hitzek urten zienak, zan, tengo un sueño, porque los sueños, no sé, que los sueños de que nik azkenean, esaten zu, universidadean, imaginatzen dut, ba, iztegi ja uki behar dela klaseak emateko, ez? Osa, iruditu zitza edo noloko remedo bat, ez? Baina, ba, bueno, angoa, Martin Luther Kingena oso oso diferentea izan zen zorion. Zuk, momentu batean Sirizarekin alderatu duzu, alderatu leike alatagoz ezer esan nahi zuz, Sirizak iritsidan tokire iristeko bazuen momentu honetan Podemosek ez daukan bon, historia bat nola baita esateko. Claro, ez dute. Baina nik uste, bueno, egoera bat Grezian eta Estatu Espainoan nik uste oso oso diferentea direla, ez? Desegin ja zegoela Grezia, oza, bai instituzioak eta bai panorama politiko, sozial eta ekonomiko, eta ja hortik hori abiadura bada nik uste dute, bueno, asko ez da bidatzeko badago, baina oso diferentea. Dakio, Podemosi, bueno, nik ez dakiz egertako dan, boto asko, ba, seguraski bai, ez? Eta bat natorre ainoakin esan duenakin, ez? Ba horre botuak, ba, IU, Partido Socialista hortik urtengo direla, ze azken batean bada, ba, ikusi izana, ez? Espainiako Republika bandeak, azken batean hori da, ideologikoki eta nazionalki baten jartzen dira, eta ez beste batzutan, ez da mugimendu plurinazionala, oza da mugimendu nazional bat, nazional espainol, eta horrekin gauza asko adierazten dira. Edo ikusi duguna Podemosen Pablo Iglesiasen liderraren zenbait deklarazioetan, esan da, bueno, bai, gauza kaldatu ben euskera, ez euskera utziko dugu, eta ikusiko dugu horretaz, zer, da ikusi dugu, eta bueno, bai, derecho a decidir, bueno, segunda, kao, Espainian, prozeso konstituyente eman ondoren, ba, horrek esan nahi du, 40 milioi buskatzen dutela guri dagokien, azten da, eta barreko guztia, nik uste dut diskurso, oza, oso interesantea dela fenomeno sozial bezala, baina politiko ikustea dago. Bai, baina, gero, tokian tokiz, egin behar dutena da, zirkuluek ere erabaki ez, bai. Eta zuk esan duzu erabakitzeko eskubidea, nik Iruñan, Podemos orain eztabaidan dabiltza, ze konsejo politikoa daukate, eta bueno, idazkaria hautatu behar dute, eta datorren astean, ez? Datorren 14-urako bai, behar dituzte erabakita, ez? Behatzitik 13-ura bozketak daude, ez? Bai. Eta Laurak dio, batek, ez? Idazkari izateko hautagai batek dio, Laurak dio, Nafarroan, ez UPN-erekin, ez PP-erekin, ez da, ez PSN-erekin, ez dutela bat egingo, eta EH Bildurekin bat egiteko aukera badagoela. Hortan, erabakitzeko eskubideare sartzen da, ez? Zergaitik. EH Bilduk ez dio horri uko egingo erabakitzeko eskubideari. Orduan, bueno, segun eta zein tokitan, nik uste dut erabakik izango direla batzuk edo beste batzuk. Iun berdin gertatzen da, Andaluzian, PSOE-rekin orain arte gobernuan, Extremaduran PP-ri eman zioten bere indarra, bai, bere botoa, eta beste batzuetan, bueno, ba, oposizioan dabiltza, ez? Asamblea da, bakoitzak erabakitzen du, lekuan lekuko gertakitzen diren gauzei erabakiak ematen eta erantzunak ematen. Eta niri hori, gustatzen zaiz, hori demokratikoa da, demokrazia zuzena da, lekuan lekuko Madrilen gertatzen dena, eta nik esotan esan dut, Ferrazen dagoena eta Iruñan PSN dagoena ez da arazo berdina. Iruñako arazoak, Iruñan eta Nafarroan hobeto defendatu daitezke, eta Madrilen bere gauza defendatu daitezke, ez? Eta hemen berdin gertatzen da. Baina, gauza da gero orokorrean programa bat behar dutela, baina hauteskunde programak ez du inun ez da dira gertzen da, hendikan. Ez EAJak ez du programarik, EH Bilduk ez duka programarik oinekan, PSOEk ez duka programarik oinekan, gauza lantzen da dira, ez da behatzen da dira, eta asanbladaetan gauzak lantzen ari dira oraindik, ez? Bai. Orduan, goiza da oraindik ere programak eskatzeko, bai? Nik, bueno, uste dut formatziagatazon batzuk egitearen. Goiz izan daiteke, nik ez da zen gainera goiz edo berandu. Amairu, eh? Nire aleginduko nazela aztertzen programa datornean datorrela, ez da. Gertatzen dena da, gainontzeko alderdi guztiek badutela implantazio bat handiago edo txikiagoa, frogatu dutela onerako edo txarrerako frogatu dutena, eta Podemos ari da, nire ustez, bere helburua da estatuko gobernua hartzea, hori da helburua, eta helburu horren menpe jarri dituzte beste helburu guztiak. Claro, alderdi politiko guztion
egin eremua edo eragin eremua ezagutzen dugu. Batzuk autonomia erkidegoa izango dute, beste batzuk Euskal Herri osoa, beste batzuk estadua, beste batzuk Nafarroa bakarrik, hori ezagutzen dugu. Podemosena ez dakigu, dakiguna da bere erronka dala estatuko gobernu hartzea. Beraz, bere programa izango da erabakiak erabaki lurralde autonomo desberdinetan edo hiriburu edo udal desberdinetan gero makurtu beharko dute ala ez estatuko antolakuntzak esaten duenari makurtu beharko dira. Horretxe, galdera guztiok daukadaz nik bintzat programa etortzen den erako, ezta? Gero beste gauza bat esan nahi nuen, ni atzo Bart entzuten egona salako mainguru batetan eta zeuden alderdi sozialistako bat, esker batuko izquierda unidako beste bat, guainemeko arduraduna eta Podemoseko beste bat. Lau pertsona ziren, bakotxak batak eta besteak elkarrezketetan, ez? Eta bai ikusi nuela nola baiteko berrikuntza. Podemosekoak esaten eban egia da, zuei padaukazu beste guzti esaten eutzen. Guainemekoari ez horren beste, baina bai PSOEkoari eta bai Ezker Batukoari, zuei padaukazu historia bat oso ondo egindozu, holan lepoan ta, oso ondo egindozu, baina horren, denpora barria dator, beraz, gugara. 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 Espainiako gobernuak eta Partido Sozialistak azken 50 urte hauetan sinatuko duten laugarren terrorismoaren aurkako ituna sinatuko dute une batetik bestera. Ongi dakizuen bezala alderdi sozialistak hasera batean kartzela, bizitza guztirako kartzelaren aurka egin zuen Espainiako Kongresuan, baina terrorismoaren kontrako itun hau dela eta neurri batean onartu egin du, nahiz eta espreski hasieran duela pare bat egun ezagutu genuen aurre dokumentuan behintzat etzen agertzen behin betiko kartzela zigorra aipatua, bai agertzen zen behin betiko kartzela zigor hori jasotzen duen kode penalaren, Espainiako kode penalaren artikulu saila. Esan da bezala, unionetan zuzenean eskaintzen ari gatzaizue Pedro Sánchez eta Mariano Rajoyren arteko akordio honen sinadura hau dela eta esan ere esan izan da honek balioko ote duen hauteskunde osterako hauteskunde nagusien ostean bi alderdien artean gauzatu ote litekeen, omen litekeen paktu handirako entsegu gizara, ahots batzuk ala aipatzen dute, ahots batzuk ala nahi lukete. Edozen kasutan gaur sinatu dutena, esan dizuedan bezala, terrorismoaren aurkako ituna, 50 urtetan laugarrena, Charlie Hebdoren gertakarien ostean mugitzen hasi zena, eta esan da bezala, orain bai Pedro Sánchezek eta bai Mariano Rajoyk, agerraldiak egingo dituzte, apur bat entzungo dugu Pedro Sánchez. O que como hace casi 11 años en Madrid, como hace apenas un mes en París, y como tantos días en tantos lugares del mundo, sabemos que representa una amenaza directa contra la vida y las libertades de los ciudadanos. Durante los últimos 27 años, el Partido Socialista siempre ha antepuesto la necesaria unidad contra el terrorismo a cualquier otra consideración partidista. Siempre hemos dado prioridad al acuerdo de los demócratas para responder con eficacia a quienes se valen del terror. Terrorismoaren aurka batasuna eta demokraren arteko ituna, oietxek Pedro Sánchez lapurtu dizkiogun hitzak, bere agerraldi horretan, esan da bezala, ituna ikusi duzue, zuzenean ikusi dugu eta Mariano Rajoyk eta Pedro Sánchezek sinatu dutena. Zu, genero indarkeria sartuko dute terrorismo konzeptu horretan? Zaten, ezke, klaro, 10 urtetan, badia, emakume gehiago hildako, eta bere historia guztien hildituenak baino gehiago. Orduan, a ber, ze, eta ez dute parekatzen, eta ez dute eztabaida hori sortu nahi. Baina, zertan zari gara, eta, edo Batallón Vasco Español, edo estatu terrorismo eta zerta zari gara kontzeptu horretan, ez? Nik uste dut, olako eszenariotan galtzen duna da Partido Socialistak. Bai, Josune? Bai, lehen okerrezpanabil, oso okerrezpanabil, lehen itun antiterrorista PP-ek eta PSOE-ek egin zuten, oraingo antzeko egoera batean, ez da? Alderdi Popularra gehiengo absoluta dukan eta Alderdi Sozialista zegoen oposizioan, eta orduantxe egin zuten lehen itun antiterrorista. Ez dut uste horrek mesederik egin dionik,
ez demokraziari, ez elkar bizitzari, nik uste dut eta ketxi batu izan dela batipat eta gehien bat esango nukenik euskal gizarteak egindako lana eta garrasiaren gatik, hori izan dela uste dut nik etaren porrotik handiena, berak ez dakiz uste duen, baina nik hori uste dut. Eta uste dut alako gauzetan printzipio kontuak badaudela, eta nik ez dut uste oraingoan ere, ze klaro, 15 urte geroago begira itun antiterroristak noraino ekarri dituen, kode penalaren aldaketak, Estrasburgo, bueno, giza eskubideen Europako tribunalaren aurka neurriak hartzeak hortara ekarri ditu, ezta. Kontu honetan ere nik antzineko batek esaten zuen bezala kui pro desta, ezta nok irabazten duenekin. Demokraziak ez du irabazten, elkarbizitzak ez dut uste irabazten duenik, gizarte kohesioak ere ez du irabazten, irabazten dute diskurso muturretakoak eta batipat irabazten du alderdi popularrak nik uste dut. Printzipio kontuak momentu batzuetan esan behar da behira, alderdi sozialista gainera esan egin zuen, lerro horria da guretzako kontu hau, ez da, bizitza guztirako kartzela zigorra lerro gorria da, eta gainera nik uste dut konstituzioaren kontra doala, ez da. Horren beste aldarrikatzen dut konstituzioaren kontra. Baina lerro hori ez da igaro, ez da pasau, ez? Ez da pasatu, ze espreski ez dago itun horrek behin betiko kartzela zigorra aipatzen, ez? Baina aipatzen ditu kode penalaren bi... Kode penalean gero, bueno... Torriko da. Bai. Toleratu egiten duela bai Partidu Sozialistak. Niri askotan politikan dabiltzan agintari hauek, eta gehien bat gizonak, hor bilizuna gertzen dira, ba momentuan gertatzen denarekin legea aldatzen dute. Parisen gertatu denarekin egin behar da ituna. Zergatik ez den itun hau 2004 urtean egin, Madrilen gertatu zenarekin zergatik ez den ituna egin. Hor ia 200 pertsona erail zituzten eta Europan izan den terrorismoaren atentaturik handiena izan zen latzena eta gogorrena, ez? Eta hor etzen ezer egin. Orain zertarako? Parisen gertatukoa oso zakarra izan da eta jasen ezina da, bai? Baina nik uste dut orain txe bertan ez dela momentu egokia. Gainera, oposizioan dagoen alderdiarentzat, zeren beste alderdiek ez dute itunean parte hartu, ez dute izan gainera borradorea, ez, aurre proiektua ez dute izan, eta orain, ni oposizioan baldin banego, orain proiektua sinetuta dator parlamentura, eta nik horri nire baimena eman behar diot, nire baia eman behar diot, nire boto eman behar diot, bueno ba, denok baldin bago de terrorismo jihadistaren aurka, nik uste dut denon arazoa dela itun global bat egitea, ez? Eta ez bakarrik bi alderdien artekoa. Zeren hauteskundeetan gaude eta berriz ere batzuk baliatuko dira eta esango dute. Hor daukazue orain daukaguna, bai, bipartidismoak ere hor mantentzen du. Nik uste hau izango denik ondorengo hilabeteetan batzuk aipatzen dutena gertatuko dela. Ez da ensaio batzuri ustez. Pedro Sánchezek esan du behin eta berriz ez duela PP-rekin bat egingo. Susana Díazek Andaluzian ere esan du PP-rekin ez duela bat egingo. Ez duela gobernuan PP izango. Nik sinestu nahi dut, bai aldaketa etorriko dela askotan esan digute sozialistok eta askotan esan dugu, baina Pedro Sánchez berria da politika gintzan, hilabete batzuk daramatza idazkari nagusi bezala. Orduan bere hitzan ikuste dut orain indarren ipini behar duela eta honek bai terrorismo jihadistari aurre egiteko ona baldin bada, bueno ba, ongi etorria, baina bestelako akorde horik ez. Une bat ez entzungo dugu Mariano Rajoy, berantxe egiten dari da bere agerraldia eta entzun dezagun Mariano Rajoy, Espainiako gobernaren presidenteak zer dioen momentu batean. Siempre hemos estado juntos y siempre estaremos juntos. Renovar hoy esa voluntad de acuerdo es clave para ser más eficaces en nuestro propósito común, que ningún español vea su libertad amenazada o su seguridad comprometida. Por eso el de hoy es un día muy importante para nuestros derechos, para nuestras libertades y para...
egun garrantzitsua Espainiako herritarren eskubideen eta askatasunei begira, eta bai, garrantzitsua bai, ituna. Baina betu, ituna, eta gau, itun politikoak oso importantia dira demokrazian, ez? Baina, aldiz, beste gauza batzuk planteatzen dienean, ba, erabakitze eskubide, o estatuto, o, en fin, beste benetan politikoa dienak, parlamentotan erabakita, eta momentu horietan, ose, hori ez da politiko, ez? O ez dakize terrorismoaren kontra borrokatzeko ba polizia, ez zuek ezin duzu itzekin, hori esan digute urteetan zehar. Eta hau bai, oza, dakize terrorismo, porque nik ez dut argi hori jihadismo aurka, bardin, nire gaina ez da, nik uste dut terrorismoan kontra egin behar dela, ez? Baina hor, bueno, ba, beste tresna batzuk izan behar dira, eta politiko dena, pues politikoki. Zer aurre egin, baina honetan ikusten da argazki bat, argazki txar bat Partido Socialista entzako, nik uste dut Sánchez jauna entzako bere hitza edo gero taulago dago, eta nik uste hori Partido Socialista entzako oso, oso txarra da. Zo oposizioan zaudenean horrelako testu bat nolabait berresten baduzu. Horrek eragiten dituen diskursoei aurka egitea zaila da, naiz eta gero zuk eukia claro, egitea, zapatero claro, hori gertatu claro, zitzaiola hoste denik, ez da? Berak, oposizioan zegoelari proposatu zuen lehengo itun antiterrorista, goguz kontra esatean berak, baina gero podere aldo zanean, diskurso horrek anindarrandi hartutako diskursoa zenez, diskurso hori nola desegiten dozu madeja hori, ez da? Eta gainera, egurra eman zion, alderdi popularrak gero oposizioan egon zanean, zapatero hori merezi izan bari, nire ustez, ze berak lehi aljokatu eban eta demokratiko jokatu eban, bere almena Lizarra esparkatu Loiolako akordion eta bar, ikaragarrizko egurra jaso zuen. Barrio ere, alderdi popularra oposizioan zeukalarik, ez da? Alderdi Popularra Espainiako gobernuan dago une honetan, eta bihar Alderdi Popularraren izenean Laura Garrido Euskal Autonomia Erkidegoko Partido Popularreko bozeramalea izango da gurekin, aste artea izaki azpimarra gehiago izango baita gauean, gaueko 11ak eta laurdenetan hasita, berari galetuko dizkigu itun honen ingurukoak eta beste hainbat kontu ere. Begoña Arrazi, mila esker gaur gurekin izateagatik, Josu Narizindo zesanik ez eskerrik asko, eta Inoaz Nabez eskerrik asko, eta kontuzkun Iruña aldera bidea ez da ta oso oso egokia egongo, iragarleek edo eguraldi gizon emakumeek esan diguten. Ez jaun Andreok mila esker izan diguzuen arretagatik. Lauak eta laurdenetan eta hamaikak eta laurdenetan bizitza bihar azpimarra egiteko. Bihar arte.